Claro, hori horretara iritsi balin badira, testu inguru batengatik izango da. Bai? Testu ingurua ulertu behar da. Zer da soerekin, Pedro Sánchezen soerekin negoziatzen ari dena EH Bildu. Zein da Espainian kontekstua barruan, ze blokeak dauden. Ze harreman klase dauka Espainian eraldaketarekin ezker abertzaleak adibidez. Guzti hori hor behan dago, nola resolbitzen da azkenan presoen kontua. Guzti hori dago, uste dute, dagoela hor behan, testu inguru bat dago. Eta berdin, kolektiboak esaten duenean adibidez, leku hori ez dela duin, ez duela existitu beharrik ere. Ez da iritzi aisolatu bat. Testu ingurua dago, gerra zibil bat adibidez. Eta haren aurretik, Europan burgesiak fasismoaren alde egin zueneko apostua, adibidez. Noiz, eta bere krisialdiak beldurtuta, orain pasatzen ari den bezala. Eliteak beldurra diote aldaketa honi, aldaketa badagoelako munduan, Europan, eta apostua zen da armak. Armaen industria. Errepikatzen da, eta hirugarren aldia errepikatzen dena Europan. Eta berdin pasatzen ari da. Testu inguruak dira importanteak gauzak ulertzeko. Testu inguruetan orduan batzutan soka lusatu behar da eta bestatutan estutu. Ulertu gara testu ingurua, horregatik izaten dut, ni gauza askoren inguruan iritzi bat izan dezake edo ez, baina... Zuka aipatu duzun kolektibo horrek ez du testu inguru hori irakurri nahi, edo ez du ulertzen, edo ez dago ados testu inguru horrekin, eta hor, babes ofizialeko etxeak egin nahi ditu, ez da? Ez dakit oso ondo, baina, ni horren aldeko naiz, Etxe bizitzak berritu hori da beharra besterik gabe, hori da gaur egungo titularra, Gazako hilakoak, genozidioa eta etxe bizitzak. Etorriko balitz extraterrestre bat, gurera, ez dut uste ibiliko zenik txikikeritan, esango luke, gizakia, bere gauzekin da bilela, bere arazoak eta dira, basikamente, oso begirada marxista dakat uste dut, beti dena eramaten dut, klasen arteko borrokara, ez da, eta gainera, ere borroka materialista, en fin. Astronomin dominus, etorri zait burura, aipatu duzunean, ez dakit astrologia aipatu duzu, baina zu astrologia oso gustoko... Astronomiaren zalea naiz, astronomiaren zalea asko irakurtzen dut, astrobiologiaren inguruan, astrofisika eta planetak, eta gauza bitxi guzti hauek, eta, de hecho, guzti hori oso maiz eta oso horrez eramaten ditut musikaren sorkuntzara, diskoen sorkuntzara, beti daude elementoiek, asteroideak, planetaiak, supernovak, nabeak. Esaten duen zerbait falta zitzaidala, lehen estralurtiarrak aipatu dituzu. Bai. Dira? Begira, iruditzen zait, egingo dugu ariketa txiki bat. Bai? Bat gehi, bat bi. Pizkatzoa komplexuago, baina erraza. Demagun, estralurtarrak existitzaren probabilitatea dela 0,00000 bederatzi 0 gehitu bat. Bai? Hori da probabilitatea. Hau da, ezakit, bilioi bat, bateko porzentajea. Unibertsoa ez da infinitua, baina kasi, katalogatu dezako infinitu bezala, beraz, zenbat zibilizazio egon ditezke infinitu. Infinitu eta infinitu. Bai? Beraz, nik esango nuke logikoena dela badaudela. Baina, hemen dator niretzako klabetako bat. Gizakiak ez du lortuko salto kosmikorik. Segurazki, ia inork ez du lortu salto kosmikorik. Dagoelako denbora eta espazioaren arazoa.
Informazioaren aria, naiz irratian, Jon Telleria. Zazpiak jo berri egun onda izuela guztioi, gosea eta tortura testigantzekin itzuli dira Israelek aske utzi dituen ia 2000 preso palestinarrak. وربنا كان يجمعنا كلما اوقدوا نارا للحرب اطفاء الله والحمد لله. Gazarako bake itunaren lehen urratsa izan da preso trukea Tel Avivek aske utzi dituen gehienak Gazaren aurkako ofentsiba hasi zenetik atxilotutakoak dira, euren aurkako inolako kargurik gabekoak. Pozik hartu dituzte, bai Ramalan eta baita Jan Yunis inguruan ere Gazan. Aldi berean Hamasek oraindik bere eskutan zituen 20 israeldarrak ere aske utzi ditu. Egipton egindako ekitaldia bere lorpena saltzeko baliatu du Donald Trump estatu batuetako presidenteak. Together we've achieved what everybody said was impossible. At long last we have peace in the Middle East, and it's very... Ekitaldi horretan ez da Benjamin Netanyahu izan hainbat estatuk bere parte hartzea arbuiatu zuelako, hala ere Trump Israelgo parlamentura joan zen aurretik Netanyahu babestera, eta honek trukean beti Israelen alboan izatea eskertu zion. Donald Trump is the greatest friend that the state of Israel has ever had in the White House. Trump bake itunaren bigarren fasia hasi dela iragarri du, Gazaren berrera ikitzea izango omen dena. Parisen, Lekornuren bigarren gobernua abian da, astearte honetan joango da Frantziako asambleara babesbila ardura eskatu die alderdiei Emmanuel Macron, Errepublikako presidenteak. Eskuin ezker ordea, zentsura mozio bana iragarri dituzte Marine Le Penen ultraketa Frantzien txumituak. Ezkerreko alderdiek berretsi dute ezegon kortasuna Macron bera ari dela ezartzen, ezkerrari gobernu osatzeko aukera ukatzen diolako. Sinesgarritasuna galdua du berak eta Emmanuel Macron oraindik gehiago. Azkenean arazo nagusia ez da, bera berriz izendatua izaitea, baizik eta izendatzen duen pertsonak bera. Hauek, Peio Dufo EH-ko diputatuak naiz irratiari eskenitako lehen reakzioa Lekornuren berri izendapen hori ezagutu genuenean. Eta oraindik ere izpide ematen jarraitzen du noski, asteburuan fasistek Gasteizen egindako agerraldiaren ingurukoak, lakoari kontuak eskatu diziote alderdiek, EH Bilduko ordezkaria da Oiana Etxebarrieta. El problema está en la base de que se les dejó estar en estas calles. Eta horre ideia bat zergatik utzi zitzaion falangeari ekitaldi hori egiten. Modu berean hitz egin du Ramiro González, Arabako aldu nagusi jeltzaleak ere. Y es que la falange es un partido legal. Ya. Estos que vinieron ayer a levantar el brazo, a hacer gritos franquistas y nazis, son un partido legal en España. Yo creo que lo primero que hay que hacer es prohibirlos. Yo hoy, después de estos hechos, creo que no hay ningún... Goiek Ramiro Gonzálezek esandakoak, hala ere jeltzalek bi aldetako violentzia hitz egiten jarraitzen dute, fasistak eta antifasistak biei egotzi diete istiluak eragitea, eta bide beretik jo du Bingen Zupiria alakoako segurtasun sailburuak ere. Bai, bi aldetako istiluetaz hitz egiten eta baita ertzaintzari ere babes guztia adieraziz. Eta garbi esan nahi dut, egoera horren errudun bakarrak istilu horiek eragin zituzten personak izan zirela. Ertzaintzaren lana azpimarratu nahi dut. Uste dut atzo, Gasteizen lan egin zuten ertzainek jokabide profesional aparta izan zutela. Gainera Zupiriak nabarmendu du, Gasteizen fasistei aurre egiteko elkartu ziren gazteak modu antolatuen egin zutela eta kasu iradoki duelako hauen aurka egingo dutela. Uste dut, gertakizun hauek behartzen dutela ertzaintza jokabide hauek modurik zehatzenean aztertzera eta erantzun egokiak ematera. Goazen informazio praktikoarekin. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Errepidetan une honetan mugan Gipuzkoa eta Lapurdi arteko muga horretan Donostiarantz izan den istripu baten eraginez itxi egin behar izan dutela errepidea, beraz AP8 errepidea une honetan muga pare horretan itxita dago eta N121A errepidetik ari dira desbideratzen trafikoa, beraz kasu eman inguru horretan arazo dezenteko arazoak sortzen ari direlako, une honetan gogoratu beraz, AP8an izandako istripu baten eraginez, justu ordainleku hoien bueltan, itxi egin behar izan dutela errepidea eta nazionaletik ari direla bideratzen trafikoa une honetan. Eguraldiaren iragarpena Iker Ibarluzeak. Ez egonkortasun puntu bat izanagatik ere, eguraldi atseginarekin jarraituko dugu astearte honetan ere.
Goizpartean behelainoa agertuko da herriberan, baina goizean zehar jasoko du. Gainatzeko lekuetan erdi mailako hodeiak ostarte zabalekin tartekatuko dira eta oso eguraldi atsegina izango da. Arratsalde partean hodei gehiago agertuko da, bereziki bero hodeiak izango dira, mendikontretan garatuko dira, eta gehien bat barnealdean eta lurraldearen ekialdean, eta bertan ez da baztertu behar zaparrada isolaturen botatzea, bereziki Pirineoetan, baina orokorrean leku gehienetan ateri utziko dio eta arratsaldea ere atsegina izango da. Goizpartean haizea aldakor eta ahul ibiliko da, eguerditik aurrera iparraldera egingo du eta zertxoa bizituko da, bereziki lurraldearen hegoaldean, temperatura minimoek antzeko baloretan jarraituko dute, 10 eta 15 gradu bitartean errendituz. Maximoek Kantauriar isurialdean behera egingo dute eta lurraldearen hegoaldean pikin bat gora, Kantauriar isurialdean 20 eta 23 gradu bitartean errendituko dira, eta hego isurian 22 eta 26 gradu bitartean, temperatura freskoenak kostaldean neurtuko dira, altoenak aldiz herriberan. Informazioaren aria. Euskara da kanpora eta goazen denok dantzara. Euskara lauda ezak garaziko herria, zeren handik hartu baituk behar huen grazia. Lehenago ibai hintzen hizkuntzarik azkena, orain berriz izango haiz guztietan lehena. Eta lelori bai lelo, leloa zarai leloa. Eta lelori bai lelo, leloa zarai leloa. Euskara da kanpora eta goazen denok dantzara. Euskaldunak edo nondik preziatu ziraden, baina haien mintzaeraz... 7:07 minutu, eguna, oraindik argitzen ez, argitzeko gogoz agian bai, gure tartean, Alex Ortega agurtu behar dugu lehenbizik, eixo egunon? Iepa, egunon. Zuenen erilun ez da, oraindik? Bai, oraindik iluna, argitia piztu ezkeo, pixka bat zeo, baina bezala iluna. Eta segiro? Ona, a ber, nahi baldin batzu partia eman gozu? Eman partea? Bale, hori jo, oantxe bertan dazkau, 13 gradu. 180ko ezetasun maila dakau, eta izia ego puntxutik handaka oentxe baino, gero eguardi parteako mendebal, ipar mendebala sartuko otea, esateue. Eta uran temperatura, 18 gradutan dao, eta horrek ekartzeguna da, jama kiston zarrazote eukitzia. Hori da, bertan formatzen laino hori, baina erjuan aldamenen gainen hola kapa bat izango batzan bezala, hoxe. Eta olatuk, oantxe bertan dazkau, iparraldetik jotze iguela, metro erdi eskaseko altura egin, da 4 segundu tertiko maiztezuna egin, hola nahiko moitua, bertan txalupa egin da, oantxe pironera egin da, ateaian antzakota, kaskar xamar, baten bat igual mariatzeko hortan ibiliko ala. Eta mariak berriz, oantxe bertan idiotzen da gauz, 5:08 gutxitan izan da maria beran, eta amaikak eta amarralde arte hola itxotzen neongoa. Eta azalden berriz, 6:08 gutxitan izango berriz Maria beran. Oso ondo, mendebaldeko haize horrekin aldaketa etorreko da hori ere ez? Bai, alaxe izateko, entxe pixkate lainotu hola zehado, baino gero argituko ote uneo horrekin aztea, baino bai horre jazteanen iparra eta mendebala eta hola gallegua eta frantzesa eta zarten azteianen esate deunen horrek esan nahi du bat, udazkenen etorri berra da, noiz baite hoen digan ez du ematen, baina aurretik anita ez duna gero atzetik ningula txarra eta hoen gozbentzat isurtat inberko dugu, udaran prorrogau. Hori da, gure herrian ipar mendebaldeko horri aldaizea esaten diogu eta hor normalean aldaketak ekartzen duelako, bai, ala da. Horiotik aldamesera, Jon Kolino bertan, kaixo egunon? Haupa, egunon Jon, Alex. Zuenean ere ilune gongo da, ez da? Bai, temperatura oso berra, 12 gradu daukagu hementxe eta oskarbi, baina hori, Alexek esan duen moduan. Luzatzen ari da, pilo batu da. Orduan behar dugu metik aurrera, eskatzen ari gara ura, Hori zagan izunez. Uri egiten duen. Beti esaten da San Miguelgo uda hori, baina karo, aurten San Miguel aurretik ez da udazkenik egon, eta beraz, orduan ez da izan, uda txikirik ere, eta segidan San Miguel, San Martin emate du denak elkartu behar ditugu aurten. Bai.
Bueno, Jon, beti gure entzulek ere bakite, Jonek proposamenera jartzen digula, eta gaurko, argazki bat, sustrai batena, erakutsi digu, barazkien sustraiak, eta, titular iradokitzaile batekin, ezin hobeak, baliagarriak baino gehiago. Konta eguzu, Jon? Horixe da, orain, badakizu, hortulari guztiak gaude usta egiten, ja kalabaza, piperrak eta dena, eta geratzen denak hori piperraren landareak, kalabazaren bebai landareak eta berenjenak edo, guztiak, barazkien guztiak daukaguan etxanda, ustelduta eta batu behar dugu. Eta normalmente ohitura, landare guztiak kendu. Baina, karo, sustraiak zeo zer egin behar dute, oso baliogarriak dira. Orduan, ametik aurrera ez genuke kendu behar. Sustraiak oso importanteak dira, orduan, izten badugu negu guztietan, estrukturatu egiten dute edo jarritzen dute estrukturatzen lurpeko estruktura hori. Eta ez bakarrik, sustraiak ez bakarrik nutrienteak zurgatzen, baizik eta ematen dute bai antibiotikoak, aminoazidoak, eta beste batzuk, leguminosak adibidez, hartzen dute atmosferiko nitrogenoa eta jartzen dute lurpean. Eta nitrogeno hori oso baliogarria da, emankortasuna ematen duelako. Eta bakteria horiek, hartzen dutena, kolako nitrogenoa, bizirik izango dira naiz eta landareak hil. Orduan, kentzerakoan, utzi behar dugu, sustraiak gero igaduraren kontra doaz. Ez badugu babesten multzekin edo gure lurra, azkenean euriarekin nutrienteak galtzen dira. Eta estruktura bai lurra galtzen da, orduan sustrai horiak mantendu egiten dute. Ez dugu egin behar inoiz ez landareak. Komposta bai, baina ez dugu egin behar. Bueltatu behar dugu hartzen dute nutrienteak ere. Orduan kontuan hartu, Ados, beraz, sustraiak bertan usteko, hori da. Bai, bertan usteko, moztu goiko partean dagoen landarea, tomatiek landare guztia, baina utzi behar dugu lurrean sartuta, sustraiak, oso importanteak direlako. Oso, ondo, bareitze soroa baserri eskolatik aholkoa, naiz errateko entzulentzat ere, oriotik ere eman digu, aholkoa Alexek itxasoratzeko asmotan bazaudete, oraindik, txipironera horietan doazenak, esan duzu mareatzeko, baina, ordu honetan txipironerarekin doanak, Alex ez du mareatzeko arrisko handirik izango, ez da honezkero gorputza ondo egina izango du. Bai, batzuk bai, eta gero beste batzuk iskutun biodorramina hartutare bai, eta ez nik ez ditartzen da olako trampatxo txikik, eta Oriotarre izan da oso gaizki ikusia, ongo dela alakoak hartzea, ez? Kostaldean esan nahi dut. Bai, hori gero gazten artean gazte kontu gehiago izatea, eta zarranare, bai, gero ja hor erdialden gaudenak ez zarda ez gazte, horreztak iguna gure burua definitzen zergean, Horko gezata, nahi pasazaia garaia eta zea eta bauen tarteka eta bildurtuta eta aspaldi nenauki bildi eta beti eskusa jarri eta bazpare, gizonkeri nazi eta gero, zea, bustona hankatatzen da, zartuta, hola ibili behar. Bueno, Alex Ortega, Jon Kolino, mila esker, animo aste arte honekin, egun argitzerako gozaldu behintzat eta ekin, egunari fuerte. Hori da, berdin. Venga, ondo izan bio, gaio. Berdin, gero arte. Eta jaun guztiek hura eskatzen dute, paperetan ikusita ikasi behar dute. Eta lelori bai leloa zarai leloa. Zazpiak eta 4 minutu aholkuta guztie, itxasoratu asmo duenak, eta baratze lanetan ari zareten ontzat, sustraiek duten garrantzia, mantentzearen garrantzia, hoiek aste arte honetan oraindik piztu ezin da bazabiltzate, zuentzako pixiarri gisa ekarri ohi dugun tartean. Bueno, berehala aktualitateari errepasoa berriro ere, oraindik, esango dizugu Gasteizen izandako istilu hoiei begira jarraitzen dugula. Eta lelori bai leloa zarai leloa. Eta lelori bai leloa zarai leloa. Euskara da kanpora eta guazun denok antzara.
Eta lelori bai lelo, leloa zara leloa. Eta lelori bai lelo, leloa zara leloa. Euskara da kanpora eta guazen denok dantzara. Zazpiak eta laurden. Informazioaren aria. Bueno, esan da bezala, Falange Espainiarra Gasteizen egindako mobilizazioaren ostean erreakzioak bata bestiaren segidan errenkaran kontuak eskatuz, hoietako asko lakuari, bertan ertzaintzak izan zuen jarreragatik eta baita ondoren izan duenagatik ere. EH Bilduko Jana Etxebarritak auzia legebiltzarrera eramango dutela aurreratu du. Itxaso Leonek informazioa. EH Bilduk nabarmendu duenez, Falange Espainolaren ekitaldia inoiz etzen onartu behar. Are gehiago ultraeskuinaren mehatxuak gure herrialdeko bizikidetza eta segurtasuna arriskuan jartzen dituen testuinguru batean. El problema está en la base de que se les dejó estar en estas calles. Era berean onartezintzat jotzen ditu Ricardo Ituarte Lakuako gobernuko segurtasun sailburu ordearen adierazpenak euskal fasistatzat jo baitzituen manifestatu zirenak. No se puede comparar, no se puede blanquear al fascismo de esta forma y nosotros no vamos a entrar en banalizar como lo ha hecho el viceconsejero. Lo que tiene que hacer es asumir responsabilidades también. Zuhurtzia gabetzat eta lekuz kanpokotzat jotzen ditu eta nahasmena eta tentsioa sortzen laguntzen dutela uste du, hori dela eta erretiratzea eskatu du. Por lo tanto, se juntaron ayer dos radicalismos extremos, el de los fascistas y el de los que no sé si hay que llamarlos fascistas, pero que desde luego lo que no son es demócratas. Y basta verles embozados, encapuchados, en formación casi militar y generando disturbios e incidentes y arrasando con todo. Entzun berri dugun Ramiro Gonzálezek kritikatu egin ditu igandean falangisten aurka egin zuten pertsonak. Arabako aldun nagusiak Falange Espainola Gasteizen egindako ekitaldi fasistaren deitzailea debekatu egin behar dela aldarrikatu du. Y es que la Falange es un partido legal. Estos que vinieron ayer a levantar el brazo, a hacer gritos franquistas y nazis, son un partido legal en España. Yo creo que lo primero que hay que hacer es prohibirlos. Yo hoy, después de estos hechos, creo que no hay ningún motivo para que la Falange siga siendo un partido legal en el Estado español. Hay que ir hacia la prohibición de la Falange. Eta Gipuzkoako PSeko idazkari nagusi eta diputatu nagusi orde Jose Ignacio Asensiok ere horrelako manifestazioak kontrolatu egin behar direla defendatu du. Ez dakit mugatu, baina bai kontrolatu, ez? Badirudi, momentu batzutan kontrolpean ez zegoela eta gertatu zana, herritarre arguntak ere ikusi zuten bere segurtasuna arriskuan. Ikusi genuen nola zenbait merkataritza, zenbait da, zenbait taberna, zenbait leku nola izan zian sarrastuta edo behintzat atakatuta izan zian, ez? Eta hori onartezina da eta horrelako egoerak bizitzea gaur egun pentsarazi egiten du, ez? Euskadi Irratian egindako elkarrizketa batean, Asensiok nabarmendu du hori dela ultraeskuinaren mezuek dakartena. Ezin da ulertu gaur egun horrelako egoera bizitzea, eta fastismoak hori dakar, ez? Ultraeskuineko mezuak, ez bakarrik ultraeskuineko partiduak, baizik eta ultraeskuineko mezuak hori dakarki. Eta atzo ikusita, nik uste dut zenbait manifestazio edo adierazpen askatasun hori nolabait areagotu egin den, ez, gehieki. Atzo ikusitakoa esan dudan bezala, onartezina da. Ikusi genuen nola ertzaintza ere momentu batzutan nahiko superatuta egontzela eta ni alde horretatik kezkatuta, benetan. Sumarreko Jon Hernandezek bestalde galdera sorta bat aurkeztu du Gasteizko Legebiltzarrean segurtasun sailak gertatutakoari buruzko informazio zehatza eman dezan. Eta polizia sindikatuei dagokienez, esan sindikatuak adierazi du Gasteizen gertatutakoak berriz ere agerian uzten duela, ertzaintzak ez duela nahikoa langile goi tentsioko eta arriskuko egoerei berme osoz aurre egiteko. Ernek bestalde, Josu Bujanda ertzaintzako burua eta Alfonso Garaikoetxea herritarren babeserako ataleko burua berehala kargutik kentzeko eskatu du igandeko dispositibo eskasaren ondoren. Horiek protestak egin zaizkion kontu eskaren aurrean ordea entzungorrarena egin du Bingen Zupiria segurtasun sailburuak eta ertzaintzaren esku hartzea defenditu du. Argita garbi esan nahi dut, egoera horren errudun bakarrak istilu horiek eragin zituzten personak izan zirela. Ertzaintzaren lana azpimarratu nahi dut. Uste dut atzo, Gasteizen lan egin zuten ertzainek jokabide profesional aparta izan zutela.
Ez du, ertzaintzaren jardueraren inguruko inolako ikerketarik iragarri, aldiz, fasistei aurre egin zieten gazten kasuan antolatutako kontua izan zela dio Zupiriak, eta hauen aurka egingo dutela ere iradoki du. Uste dut, gertakizun hauek behartzen dutela ertzaintza jokabide hauek modurik zehatzenean aztertzera eta erantzun egokiak ematera. EAJ ere bi aldetako biolentziaz mintzo da eta Gasteizen gertatutakoaren erantzule bakarrak indarkeria erabili zutenak direla dio, Falange eta elkarretaratzeak ditu zituzten talde erradikalak, diote jeltzalek ohar bidez jakinarazi duten euren erreakzio horretan. Bueno, eta gobernua kontrolpetik kanpo duena Frantzian Emmanuel Macron da. Astearte honetan, hitz egingo du Frantziako asamblean, Sebastien Lecornuk berriro lehen ministro izendatu berritan. Gogoratu, dimisioa eman zuela, berriro bera izendatu duela Macronek, eta orain Macronek bigarren saiakera honen aurrean gainerako alderdiei eskatu die erantzukizuna. Le devoir de tous, c'est d'œuvrer à la stabilité. C'est pas de faire des paris sur l'instabilité. Egonkortasuna dela lehentasun nabarmendu du eta lehenbizi Joanzoa Bairuren gobernua eta ondoren Lecornurena behera bota duten diputatuei egotzi den Macronek Frantziako politikak bizituen ez egonkortasun egoera. Les forces politiques qui ont décidé l'ascension de François Bayrou et les forces politiques qui ont joué la déstabilisation de Sébastien Lecornu sont les seuls responsables de ce désordre. Gaur arratsaldean hitz egingo du Lecornuk asamblean, oraingoz ez dirudi ordea aurreko alditik asko aldatuko denik, bere gobernuaren osaeran saiatu da profil teknikoago bat ematen, nolabait babesen bat lortzekotan, alderdi sozialistaren posizioa falta zaigu ezagutzea, ze ezker-eskuin bestelakoan zentsura mozio bana iragarri dituzte ultraeskuinak batetik eta Frantzien txumituak bestetik. Ezkerreko alderdiek egoeraren arduradun Macron bera jo dute, gogoratu behar da ezkerrak irabazi zituela hauteskundeak eta Macronek Errepublikako presidente gisa, espero zitekena dela hauteskunde legislatiboak irabazi zituenari ematea lehen enkargua gobernua osatzeko, alakorik ez da izan ordea etengabe eskuin, zentro eskuin, hor buelta horretan ari da Macron gobernua osatu nahirik eta espazio politiko horrek gaur-gaurkoz ez du nahikoa babesik Frantziako asamblean. Lecornuren berri izendapena ezagutu berritan gurean Peio Dufo baiko diputatuak nabarmendu zen, ez dela izen kontua, hemen arazoa Macron bera dela. Sinesgarritasuna galdua du berak eta Emmanuel Macron oraindik gehiago. Azkenean arazo nagusia ez da bera berriz izendatua izaitea, baizik eta izendatzen duen pertsonak berak. Hoiek ikusiko gaur arratsaldean, ia berririk baden, oraingoz behintzat egonkortasunetik gutxi Frantziako gobernuari dagokionez. Eta, horrekin lotuta nolabait, Nicolas Sarkozy gogoan izango duzue, espetxean sartzeko eguna badu, astebete barru espetxera joan beharko du, bere borondatez zigorra betetzera, hauteskunde kanpainan Libiako diruak hartzea egotzita, zigortu dute, eta datorren astean espetxean sartu beharko du, zigorra betetzen astera gutxienez. Modu horretan, lehen aldiz, Frantziako estatu buru bat espetxean sartzen ikusiko dugu. 7:24. Informazioaren aria. Kirol kontu pare bat ere hartu harritugu izpide, gaur gure taldeak ere izordu bikoitza badutelako. Asteko Bilbao Basketek FIBA Europa Kopari ekingo dio astearte honetan, gogoratu, iaz txapeldun izan zen, eta noski, baurten ere, helburua norabide berean. Jon Garate. Bilbao Basketek FIBA Europa Kopari ekingo dio astearte honetan berriz txapeldun izateko asmoz. Bizkaitarrek Peristeri greziarraren aurkako partidarekin ekingo diote aurtengo ibilbideari. Berriz ekarri nahi dute etxera garaikurra. Jaume Ponsarnau entrenatzaileak gogotsu daudela azaldu du Euskal Telebistari egindako adierazpenetan. El hecho de jugar Europa, de competir, aunque sea pues en este caso pues a la cuarta competición más importante, la ambición de jugar algo que puedes ganar, eso siempre está en la mente de los jugadores. Hori bai, jakin badaki ACB ligak duela lehentasuna, hori baita jaten ematen duena. Que lo primero es la ACB,
creemos que este año tiene que ser un objetivo muy claro y muy identificado. En la CD queremos hacerlo mejor. Eta aurkariaren inguruan hauxe dio. Quizá es el otro equipo más bueno del grupo, de los equipos que nos han podido clasificar para la BCL, que van a jugar FIBA Eurocup, pues hay más equipos buenos, de perfil de alto, ¿no? Astearte honetan iluntzeko 8etan abiatuko du Europa Kopako ibilbidea Bilbao Basketek Greziako Peristeri taldearen aurka garaikurra defendatzea helburu. Eta Europako ibilbidean ere gaur lehen urratsa Bidasoa Irunek emango duena, Errumaniako Potaisatur da taldeari bisita egingo baiti iluntzean. Bidasoa Irunek astearte honetan hasiko du Europako ibilbidea, Errumaniako Potaisatur da taldeari bisita eginez arratsaldeko 7:00 gutxietan. Irungo taldeak Braga gainditu zuen atariko fasean eta 4 garaipen eta berdinketa bat lortu ditu ordutik Asoba Ligan, ez du porrotik jaso. Hori bai, Alex Mozasen taldeak egutegi zorrotza izango du orain. Errumaniara bidaia, honen ondoren Bartzelonari egingo dio bisita ligako partida jokatzeko eta datorren astean Flensburg Alemaniara hartuko du egungo EHF Europa Ligako txapelduna. Mozas entrenatzaileak etxean azten ari den eta maila handiko jokalariak dituen talde baten aurkako neurketa oso fisikoa izango dela ohartarazi du. Mucha ilusión de volver a la competición europea. Creo que nos enfrentamos a un rival muy engañoso, me parece a mí. El otro día ganaron a Dinamo, un equipo de Champions que ayer perdió de 1 en Berlín. Pues este equipo fue capaz de ganarle bien ganado además el otro día en casa. Yo creo que es un equipo que en casa sube muchos enteros, tiene jugadores muy buenos, la verdad que 3 o 4 jugadores de un nivel muy alto y además físicamente si Huesca ha sido duro hoy en defensa, ellos van al triple, entonces va a ser un partido muy físico, hoy hemos podido reservar a un jugador y creo que va a ser una batalla física ahí muy importante porque nosotros tenemos que ganar ahí 100% si queremos tener opciones de pasar. Julen Mujika jokalariak ere hitz egin du, iazkoa baino multzo gogorragoa, baina ilusioa bera da. Demoraldi polita da, ze azkenean egia da aurreko urtearekin konparatuta talde fasea nahiko gogorragoa dela, baina ilusioz. Azkenean Europa beti kutsu berezi bat daka, goratzen ez aurreko urtean berdina esan nula, eta ala islatu genuen kantxan, Europan maila hobia erakutsiz ligan baino, baina aurten egia da 3 txapelketetan ondo ibiltzeko helburua daukagula, eta Europa ez da gutxiago izango. Gainera, Rumaniako partidu hori gakoa da talde fasean, ze paperean kontxeratzen da talde ahulena bezala, baina badakigu ze zaila den areaino bidaiatzia, ez ezaguna den talde bat aurka jolastea, azkenean horrek zailtasun handia gehitzen du, eta belarriak tenteraban behar ditugu, garrantzitsua eta zaila izango da. Hortxe Bidasoaren itzordua eta bestetik aipatu Espainiako Federazioak baieztatuta Errege Kopako azken fasea ekainaren 5-tik 7 egingo dela Alakanteko Pitiu Rochelle pabilloian. Bartzelonak egungo txapeldunak eta Orneo Eon Alakantek anfitrioi gisa tokia ziurtatuta dute. Aurreko kanporaketak 24 talderekin astearte honetan zozketatuko dira.
7:30 jo berri. Guazen eguneroko moduan, editoriala eta atzalak begiratzera. Editorialean gaur gazteriak etxe bizitza lortzeko dituen ezintasunak izbide gara eta naizek. Gazteen Euskal Behatokiak Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako gazteen baldintzak aztertzen dituen Lakuako erakundeak gazteen emantzipazioari buruzko txosten bat argitaratu zuen atzo. Gazteek independentzatzeko dituzten baldintzak azaldu baino gehiago, lanak ez emantzipikatzeko arrazoien laburpena ematen du eta Europako bataz bestekotik oso urrun dago. Abia puntua hauxe da. Gazteen emantzipazioa Europar Batasunean 26,2 urterekin finkatua, Euskal Autonomia Erkidegoan 29,8 urtera arte igotzen da. Ez da oso urrutira joan behar kausak aurkitzeko. Adibidez, txostenak uzten duen titularretako bat da, gazte baten bataz besteko soldata 1.574 euro eta etxe bizitzaren egungo prezioa direla eta pertsona horrek soldataren 164 erabili behar duela lehen kuota ordaintzeko. Beste horren beste gertatzen da alokairuarekin. Estatistika horiek bi irakurketa dituzte eta biak dira egiazkoak eta benetakoak. Etxe bizitzaren prezioa mugatua dago eta entelekia bihurtzen du gazteek etxe duina izatea eta ezain beste naiz eta eskubide subjektiboa izan Gasteizko Legebiltzarrak 2015ean onartutako etxe bizitza legearen arabera. Aldi berean gazteen enpleguen prekarietateak arrakala zabaldu baino ez du egiten. Estatistiken gurutzaketa suntsitzailea baita. Euskal Autonomia Erkidegoko gazteen langabezia tasa 9,4, Europar Batasun osokoa baino txikiagoa da, 11,4. Eta hala ere emantzipazio tasa askoz txikiagoa da. Azalpena besteak beste, laneko behin-behinekotasun tasa Europako bataz bestekoa 39,6, baino ia 7 puntu handiagoa da. Logikoa da, datu horiekin eta beste batzuekin gazteen zati gero eta handiagoek eszeptizismo sakona sentitzea bizitza autonomoa bermatzen ez duen sistema batekiko. Ez da 30ko hamarkada igarota ere. Krisi demografiko gaizki deiturikoak eskuin muturraren gorakadara gazteen artean, horien artean batez ere, zalantzazko garai horiek astintzen dituzten haize askok gabezia horien azalpen materialaren zati bat dute. Prekarietatea eta etxe bizitza eskuratzea gero eta zailagoa izatea erregaia dira gaur egungo ondoez sakonentzat. Haiengan eragin behar da ezin egonari etekina ateratzen saiatzen den goraldi autoritarioari aurre egiteko. Baiek gaurko editorialeko argudio nagusiak, goazen azalak errepasatzera gara etxetik, gure etxetik hasi da, garatik hasita, gara gizemurura, argazki nagusia azalera, palestinar presoen askatasuna darama, autobusetan ikus ditzakegu, espetxean emandieten erropekin eta jendetza eurei harrera egiten eta izenburu nagusia nabarmendua, tortura eta gose testigantzekin itzuli direla aske utzetako palestinarrak euren herrietara. Eta alboan nabarmendu ere, Yasser Hamed, Euskal Palestinar futbol jokalariari Ari Santamaria lankideak egindako elkarrizketa, datorren azaroaren 15 izango den Euskal Selekzioaren eta Palestinaren arteko partida horri begirakoak landuz. Nabarmenduak ere beste pare bat argudio gararen kasuan, batetik kritikak ertzaintzaren Gasteizko jardunbideari albistegi honetan aipatu dizueguna, eta bestetik oraintxe editorialean aipatzen ari ginen gaiak, kasu honetan izenburura adibide batekin eramana Euskal Autonomia Erkidegoko gazte batek bere soldataren bieren behar dituela hipoteka ordaindual izateko. Berriaren kasuan argazki nagusia israeldar batentzat da, Hamasek atzo aske utzitako israeldar baten iritsiera jaso dute kasu honetan euren argazkian, gogoratu atzo 2000 palestinar utzi zituela aske Israelek eta 20 israeldar utzi zituztela aske palestinarrek. Gatiguen truke eginda Gazarako plana fase erabakigarri eta ziurgabean sartu da, hori berriak azalean nabarmendu duena. Deiaren kasuan argazkia palestinar presoentzat da, gararen kasuan bezala, kasu honetan, poza nabaritzaile aske utzi berri dituzten palestinar hauei, autobuseko leihoetatik ageri dira herritarrek bat babesten dituzten bitartean, eta izen
izenburu nagusia deiaren kasuan 2026-rako Euskal Autonomia Erkidegoko 3 ogasunek 1.000 milioi gehiago jasotzea espero dutela jasota. Eta nabarmendua ere, Zupiria sailburuak berriro ere kaleko bortizkeria indartzen ari dela nabarmendu duela Gasteizen izandako kontuagatik, eta Eusko Alderdi Jeltzaleak GKS eta Ernairen parte hartzea salatu dituela Gasteizko istiluetan. Gogoratu falangistak etorri zirela Gasteiza aldarri egitera eta gaztek aurre egin zietela mezu fasistak zabaltzera etorri zirenei. Talde berean jarraituz, Noticias de Gipuzkoan Trumpentzat da argazkia Palestinako auziaren inguruan. Trumpek bere garaipena aldarrikatu duela Egiptoko ekitaldi horretan referentzia eginez, eta izenburu nagusia etxebizitza gaiari lotuta garak egin duen moduan beste adibide bat jarriz, zehaztuz soldataren 42 eta 64 artean bideratu beharra duela gazte batek etxe bat alokatu edo erosi nahi baldin badu. Talde berean, baina Nafarroan, Noticiasen kasuan, argazkia israeldar batentzat, ikusten izarete, egunkari batzutan Palestinar preso askatu berriak dira la protagonista, eta bestetan Hamasek bere eskutan zituen israeldarrak, kasu honetan israeldar batentzat, txuraz gurasoen besarkada jasotzen ari dena. Eta izenburuan, Israel eta Hamasek bake ituna baieztatu dutela, 1900 preso eta 20 baitu aske utzita. Nabarmendua ere, Notiziasen kasuan, 700 irakasleek grebara dei egin dutela, biharko lanuzte horri referentzia eginda. Eta Notiziasen ere nabarmendua, Iruñeko udaleko gerenteak dimisioa eman duela alkoholemian positibo eman ostian. Hori Diario de Navarran ere aipatzen dute, ez dira dimisioaz mintzo kargugabetu egin dutela dio Diario de Navarrak, Iñigo Anautek alkoholemian 0,8 eman zuela, eta horren ondorioz kargugabetu dutela dio Diario de Navarrak, eta dimititu egin duela Notiziasek. Adierazgarria ere, bi egunkariek argazki bera, Gazako argazki bera, Israelgo argazki bera daramatela. Diario de Navarraren kasuan, gehitu dutena, Pedro Sánchezen argazkia, Trumpekin eskua emanez, irrifartxu, eta adierazgarria, aukeratu duten argazkia, normalean Pedro Sánchezekin oso kritiko den egunkariak, Sánchez Trumpen aurren indartxu erakusten duen argazki bat erakutsi duelako, keinu gizonkerizko keinu dezente izan ziren atzo Egiptoan, eta ikusiko zenituzten Sánchez eta Macronen kasuan, Espainia eta Frantziako estatu buruen kasuan, balako lehia bat ezarri zuten eskua emateko garaian, hori arrazkira, Diario Navarrak ere eraman duena. Eta Bozento taldearekin amaituko dugu, Diario Askoren eta El Correoren kasuan, azalean, antzeko joko bat egin dute, eta da argazki bilduma edo egitea nabarmentzeko ordea, Diario Baskoren kasuan azalean preso palestinarrak eta israeldarrak biak ageri direla alako mosaiko anitz batean, aldiz El Correoren kasuan soilik baitu israeldarrak agertzen dira la azalean, nabarmentzeko, keinu hori, El Correo bereziki azken asteetan oso israeldar estatuaren aldeko bide editorialean lerratu delako, eta gaurko azalak horretarako bide ere eman alduelako. Diario Baskoren kasuan ikus ditzakegu israeldarrak, palestinarrak aske geratu berriak, eta politiko dagokienez bi arrazki batetik Trump eta Netanyahu elkarrekin pozik, eta bestetik Pedro Sánchez eta Trump elkarrekin. Eta albiste ere, Diario Basko dakarrena ziuraski gaur erreakzio soka ekar dezakena, izenburu nagusira daramana, Espainiako gobernuak abiadura handiko trena Aralar zeharkatzea baztertu egin duela dio Diario Baskok, eta lurretan egin beharreko lagin hartze hoiek eta hoiek Mendizerra inguratuko luken aukeran egingo dutela. Horatuko duzu honekin zenbat buelta izan diren, Espainiako gobernutik esan zuten ari zirela egiten Aralar zeharkatzeko lagin hoiek ere, badirudi ezetz, bideo hori baztertu egin dutela, eta orain Aralar inguratuko luken hirugarren aukera horren bidetik ari direla aztertzen aukera. Ikusiko dugu, gaur zer reakzio eragiten dituen. Hauek, ordu honetan, astearte honetan egunari ekiteko
ditugun izenburu nagusiak, ez joan urrutira, berehala, lankideekin berriketan ekingo baitigu 8 arteko bide horri. Garestia da musu bat orain, gorde bagenitu doan zirelen. Orain maite zaitut gehiagotan, elkarri esatea normala izango dela. Hitzeman del cim del riu és sent que creix a poc la pluja. Si ens enganxa pujant contra corrent ja ens ho farem. Del plor de tantes ànimes que s'han sentit perdudes creix la llum del fons i esquerda el cel. Hitzeman, sempre corrents es va fent fosc i no es veu el camí. Hitzeman, da berri bat berria benetan, euriak idatzi du zeruan. Hitzeman, la primavera dels teus ulls a l'infinit, si et tremolen els genolls és que ets aquí. Hitzeman, momentu hau Historiak idatzitako gertakari eta mugimendu sozialetan musikak izandako paperaz ariko gara. Gramofonoan historia duten kantuak. Larun batetan, arratsaldeko 3:00, Naiz irratian. Informazioaren aria, Naiz irratian. Zazpiak eta 43 minutu, egun hon daizuela berriro ere guztioi, 8 arteko honetan dakizuen moduan, lankideekin berriketan aritu behar dugu, lehenbizi urrutien dagoena agurtuko dugu, Oñatza Izpuru, kaixo egun hon? Egun hon Jon, egun hon entzule guztia, bai, ongiz bere, bai. Bai, ez du hasi argitzen horrere, ez? Ez. Zazpiak ondoren denei galezkari, naiz? Bakit ez duela argitzen, baina ikusi nahi dut argitzen eta, ja. Bueno, a ver, doizko, Norbait Mediterraneo aldera bidali beharko nuke, hola, goizxeago egun argitzen duzu. Bai, aztertuko dugu. Agian Ireia kamerak ere nahi du, egun hon Ireia. Egun hon, bai, ni jungo nintzake. Ez da pentxara, ez da? Bartzelonako korrespontxala edo Sardiniakoa edo Italiakoa edo Greziakoa. Bai. Bueno, agian gazan argituko zuen, ara... Ez hor igual urrutiki. Iker Gurrutxagare hemen dago agurti.
kaixo, ingo kaixo Iker. Egunon. Biodraminarik hartzen aldok txipiroietara joateko? Txipirena ez darbatu, baina... Zazpia bueltan egiten dugun tertulian gaur zure errekidea, ire errekidea genian, Alex, eta... Alex! Ari ginen aipatzen, kostaldeko izan da, pixkat mareatzen direnek ziurreski disimulatu egin beharko dutela, ez, biodramina hartzen badute. Nik behin hartu dut, eta ez zuen funtzionatu. Ez zuen funtzionatu. Ez, gainera, begira, Gorka Rubio foko garrazkilariarekin nintzen egun hartan, argazkiak egiten, bakoitza bere medio, nik garai hartan herriko medioan, eta estropeadetan, eta sekulako karria izan zuen itsasoak, eta hor truko omentzen, geldirik ez egotea. Itsasoan martxan zoazela, etzara... Ni hona izenetan, beti esan izenete, geldi dagoenean itsaso erdibare, pixkiat mugitu horri izaten da, balantze hori arriskutsua. Hori dela, bai, zu geldik zaudenean. Eta hor, trukoa asiste txiki bat egitea. Ni Karibian tokatu zitzai dela, erdin mareatu antxean eta ordura arte inoiz mareatu gabe eta 10 minutuko siesteat egin eta berri bezala. Eta okarrena da, gero lehorreko zorabio izatea. Hori ez da joaten. Hori ez da joaten. Lehorrean, hau da, zu itxasuan ez pazara zoraiatzen. Beran kalde urrean jarri. Eta zoraiatzen aldi mazara, hori da okerrena. Bueno, gure orain naiz irratiko entzule zaretenok lehen asko Infozazpi irratiaren entzulere izango zineten eta gogoan izango duzu oraindik ere gure lankide Jon Mikel Fernandez guk garren bidetik ikasi genuen ez mareatzen eta itsasoa lase ibiltzen. Oinatzik ere probatuko guen, ez? Bai, parega bider, bai, atera izan naiz. Egia esan, binigoratzena mareatu ezkeo, beti zen itxasua salto egin. Baita, Saiakera, bai. Eta ero zerreza bat hartu. Hoi da. Eta orduan ja, listo, bulta banda. Iraia zu, itxasuan, ibili zantzera? Bai, baina ni gainera naiz, bai kotxen eta bai itxasuan mareatzen dena. Orduan, bai. Bueno. Orduan ez da, ez du itxasoak karga estra bat, ez? Ez, bai, berdin, bai, ez da zer aldatzen. Bueno, Iraia, hasiko gara zer dakartzu zuk? Zer izpire? Ba, begira, ekarri dut ikerketa berri bat, edo aurrera pauso berri bat zientzian eman dena, eta ikusi da arratoiekin frogatu ondoren, lortu dela arratoiei Alzheimerra kentzea. Ba. Bai, izan da, aurreko astean egin zen, eman zuten honen berri, eta ikerketa honen parte izan dira Bartzelonako Bioingenieritza Instituta eta Txinako Unibertsitate Ospitala, eta bien artean egin dute, ikerketa aurrera eman dute. Esan dute orain arte tratamendu gehienak neuronei zuzenduta egin direla, eta oraingo honetan, buelta bat eman dietela, eta egin dutena izan dela odolgarunaren esia babestu. Eta, berritu. Eta horri esker lortu dutela, behintzat xaguetan Alzheimerra gutxitzen joatea erabat desagertu arte. Eta, bai, hau egin dute 12 hilabeteko xaguekin, pertsona adinean izango litzatekela 60 urteko pertsonak. Eta hemen ikusi da hilabete batzuen ondoren, uste dut 6 hilabeteren ondoren, garunak guztiz berrituta, odol garuna guztiz berrituta izan dutela, eta Alzheimerraren zantzu guztiak joan zaizkiela. Beraz, bai. Nik hemen askotan pentsatu dena da, lerdoa emango dutak. Nola Kristo jakiten duta Alzheimerra duen edo ez? Jakingo dute. Honezkero, suposatzen dut garuna aztertzen direla, zer kaltetzen den garunean zezati. Zein interesgarria, zure siguren zule askok, etxe askotan biziden gainera, modu oso dramatikoan biziden goera bat, eta parez pare azkenean asko maite duzun pertsona baten atzeratze horrekin, eta, ez da gero noski xauetatik pertsonetara. Bai, oraindik ez da pertsonetan froga egiten hasi, baina, egia da emaitzek, esperantza piztu dutela. Orain sufritzen ari diren entzat agian ez, baina, hemen 40an bueltan gauden ontzat, ordurako agian gara iritsiko da, baliteke. Gainera, ikusi dut beste ikerketa bat, izan da Nafarrako, uste dut, bioingenieritza edo biomedikako ikasle batek, bere doktore tesian lortu duela, odol proba baten bidez, ikustea denean, hemendik luzera Alzheimerra izango duzu. Hori izaguna nuen, entzuna nuen hori. Garaiz begiratzeko gaitasuna badago, eta ondorioz, modu batera bintzat aurre hartzeko modu batzuk, eta prebentziorako, apaltzeko bintzat eraginak, edo... albiste hona ekarri duzu. Bai, albiste hona. Hori arratsaldeko ari ere pasaldiozu, nahi badu zorra bidea. Aurreko astean kontatu nuen. Sartu zenuen, remix bat, beraz. Ondo. Nik ez nuen entzun ura, eta zirresi gure entzule asko gere, arratsaldean entzun guzturen, aerobizian ez, eta alderantziz ere izango dira.
Oinatz, Bai. zur, bueno, dementetik desente dutenak, bai? Badertzuzuk, ez? Lotura horrekin inberno. Bueno, barka dizagutela, egiz gaixo daudenek, ez Bai, da hori da. txistea eurekin, baina egia da, zeharka azkena eurak ere kaldetu dituala txistearekin da. Hori da, Donald Trump, ez? Bai, hori da. Lotu genezak. Konta guzu, ze nahi zenuen aipatu? Bueno, atzo, pentsatzen dut ikusiko zen, justela zenbat irudi dauden, atzoko Egiptoko, sueten horren sinatziaz. Batetik daude irudiak agintari bakoitza nola hartzen duen behak, ikusiko zen dituzten. Bai. Nola eskua heldu eta nola tira, bere aldea tiratzen eta ez pixkat bestian reakzioa aurkitu nahian edo. Eta gero, intzun estenaratze bat, bera atrilean, 30 bat agintari bere atzian, eta banan aipatuz eta bakoitzari komentario bat inez edo. Entzungo txugu, jongo gutxinaka batzuk ekarritut, Macroni zer esan zion. Thank you very much, Emmanuel. I would imagine Emmanuel standing someplace behind you. Where is he? Oh, yeah. I can't believe it. You're taking a low-key approach today. Uste nuen nire atzean egongo zinela pixka bat Macronia esanaz, ez? Protagonismoa gustatzen zaiola eta urruti xamar jarri zela esanaz. Sánchez honakoa. Spain. Where are you? Who's Spain? Where is Spain? Are you guys working on him with respect to the GDP? Barne produktu gordina. Natoko hori da. Ongi egiten ari zara. Gero bestea izan zen, Viktor Orbani, loreak. Laguna, noski, lagumina. We have Hungary. Oh, Victor, where is Victor? Victor. We love Victor. Hungria. Victor, I call him. You know, I put the little accent on it. You are fantastic, all right? I know a lot of people don't agree with me, but I'm the only one that matters what it Nola esan du, ez da hola, maite duela berekin ados ez dagoen jendea esan du? Bai. Justu hau ados dagoena izango da, ba? Denetarik, atzo denetarik. Eta gero beste bat izan zen, adierazgarria, bere aztean justu ez zegoen Keir Starmer, Britainia handikoa. United Kingdom? Hori da. Where's United Kingdom? Where's our friend? Come here. Non dago nire laguna. Kontua da, momentu hontan, Keir Starmer hurbildu zela atrilera, eta uste ematen zuen edo hitz egin egingo zuela, eta Trumpek bizkarra eman zion, eta ikuste da nola Keir Starmer belarria jetxi eta atzeraka juten nola, moturrakin. Eta gero egia da, etzen falta izan Giorgia Meloni zunatzean, honen kortia ez dut atera, mina, berari basanaz gazte polita dela eta horrelako gauzak, baina bere karrera politikoa amaituta dagoela. Holaxe botazion, arpegira eta, bestiak, bai. Haze gizon, eta gero, gehitu bertzaio, gizonkeria sobredosioni esku ematerakoan izandako protokoloak. Bai. Macron da bien artekoa, nik ikusi ditut justu Macronik eta Sánchezi esku ematen dien unea. Macron da biak pultxo bat egiten ari direla zuzenan dirudi, bi elkarri eskuta ta. Sánchezen kasuan Trumpeko ikoa duen ez heltzen dio besoa eta saiatzen erakartzen da besteak, jak! Bueltatzen du berera, eta lehen azaletan aipatu dugu, adierazgarri egitzet, adieraz diario de Navarraren kasuan, Sánchez eta Trumpen argazkia daramate, eta ikusten da Sánchezek bere garatu egiten duela besoa, talako indar posizio, eta justu azken egunetan ari ziren, Sánchez ez zuela gonbidatuko, Egiptorat, eskuinetik ari ziren pixat haize hori egiten, eta jak, Mr. Hamsonek berriro ere hauzia. Pixat, gogoratzen dit honek, Betisek Loperaren garaian irazi zuen kopa, eta Lopera, jokalari bakoitzaren komentarioa egiten, esan nahi dut. Oso... Ez da serioa. Ez da bat ere serioa. Hori, esan dut, ez da retirazi, bere eta triunfalismo. Beak saldu nahi du nahi da, triunfalismoa. Munduko nagusia bea dela, basikoan. Baina ze modu, ez? Nik imaginatzen ditut, joan ez direnak, barrez, bere tokitan esan ez, hauzek itxaixo klase da, ez? Naiz eta jakin, boterea duela, ez? Ez, eta gero premioa dago, esan nahi dute hori, Sánchezen kasuan adibidez, azken egunetan, NATOren kasuan barren produktu gordinaren uneko poste ez duela bideratuko esan, eta hori izan deik amikak, pasaden hastean etxe zuritik esan zuen Trumpe komentario bat, agian Espainia bota inbarko duzue. Eta atzo, keinu horrekin, batak puntuak irabazi ditu bere barne politikara begira, Bai, arnasa zentzorta hartu. Jo, barne produktu gordinan ere esan duzula,
hor azkeneko albistetan esaten ari da, gutxiago izango, hau da, espero baino gutxiago sortuko dela, ezta. Eta batean gaur eman duzu albistetan errepasoan, esan duzu, 1.000 milioi gehiago batuko ditu Euskal Ogasun. Arabe Bizkaia eta Gipuzkoako ogasunek. Eta nola kristo egingo dute hori, barne produktu gordina esplikatuko dizut, ze justu esan ez ezik idatzi ere egin dut, eta langileen bizkar? Hori! Oso kuriosoa da, atzo Euskal Finantzen Kontseiluaren bilera izan zen, gero albistegietan aipatuko dugu. Aurten euneko ia 10 igo da, espero dute urtea amaitzean, euneko 10 gehiago igoko dela rekaudazioa, baina sozietateen zergan askoz gutxiago jasoko dute. Eta karga nagusia pertsona fisikoen gaineko zerga, alegia gu denok ordaintzen dugun zerga hori, eta beza gu denok berdin ordaintzen dugun horri dagokio, eta aldiz sozietateen zerga dela enpresen irabaziena apaldu eginda. Eta da, barne produktu gordinaren inguruan, ni hemen Isidro Esnaola gure ekonomia dituak, behin azalpen bat eman zidan, ulertzeko munduan oren alde dagoen eginda. Eta da, barne produktu gordinaren zezati den lanaren errentari dagozkionak, eta zer kapitalaren errentari, alegia zen neurritan dagoen langileen bizkar, eta zen neurritan enpresarien bizkar. Eta erabat langileen bizkar dago. Eta beste datu bat ere adierazgarria, Araba Bizkaia eta Gipuzkoaren kasuan, denei egotzi aldiegu enpresen aldeko jarrera bat, baina Bizkaiaren kasuan beti izan da nabarmenagoa. Eta non deitsi da sozietateen zergaren rekaudazioa gehien, beste inun baino gehiago, Bizkaia. Eta horregatik, arilkatuta, ez zen horregatik ekarri duela, baina kantu ekarri dut. Dos, abira, ondo Iker. Ez dakit zerratik harri duzuenik lotura ez dut. Sindikatua, kantua, sindikatu stop greba borrokatu batzara daitezen sindikatua, ez ba, pixka bat, neu gorriak Salamabur diskotik ateratzen den kantua, justu bihar greba. Eta lanean buru belarri erituko dira sindikatutako horrezkenean oski. Hori ez da, justu, horregatik, pixka horrekin ekarri baina justu esan duzunean hori. Grebagatik ekarri duzu. Grebagatik ekarri dut, baina parean egokitu da albistu. Entzuden etorri ez esatu, ez da posible. Berriz ere, guk ordaindu behar dugu, hori garri dago. Hori da. Gero, zera, ez? Etxe bizitza ezin dela ordaindu. Urrengo urtean, 1.000 milioi gehiago espero dute jasotzea Ogasunek, baina enpresen irabazia gutxiago izatea espero dute. Horregatik. Nola demontre, nola ditekea. Gero galetzen, gero eta gehiago kostatzen da jabe eta maiere iristea. Hortxe, bi albisteak denbora tarte batekin ematen baldin badira, disimulua pasatzen da, baina batzun memoria pixkat badugu, eta etorkizunean gehiago izango dugu, iraiak ekarri duen albiste eta gero. Hortaz, hemendik aurrera, hori gertatzen baldin bada, kontuz, Ni oso dispuesto nagoela, nire lanaren errentetatik behar duten hartzeko, baina gutxienez beste ere kendu dagokiena, eta modu horretan, bintzat, denon oberako izango da, eta ez batzuen oberako. Hori da, orekatu da. Guk, esan barra dukat, lehen joarpeietan ere hartan tertulia txiki bat egin dugula hor, eta uste genuela beste kanta mota bat ekarriko zenuela. Bai, zer espero zenuten? La oreja de banco. Baina albiste eman ez dut eman. Ja, baina bueno. Bai, baina azaletan ahaztu egintzen nahi aipatzea. Orain nago, ni blufaren zain nago orain. Sekulako espektatiba sortu dira. Izango da, honekin hasten dira. Ari dira ja, basu jotzaileak utziko duela, orduan lau izango dira. Hori aurrekoan LeBron Jamesekin gertatu zena, kontuatu zineten. Iragarri zuen, iragarpena egitera noa. Dena, erretiratzera da. Eta whisky marka baten promozio gutxa zen. Bai, horako zerbait. Iker Iraia oinatz, minutu eta gutxixo batazeu sortziak arte entzun dezagun. Sindikatu. Dei, borrokarako dei horrekin Ikerri ekarri digun gonbidapena, eta 8:00 aurrera gaurko asteartea dakartzen nahi begira jarriko gara pegi lekunak gidari. Iraia, Iker, oinatz, gero arte. Gero arte.
Informazioaren aria, naiz irratian, Pegi Lekuona. Egunon, goizeko 8 dira, ongi etorri naiz irratira. Trukea, tortura, testigantza eta gosetearekin heldu da Palestinara. وربنا كان يجمعنا كلما اوقدوا نارا للحرب اطفاء الله والحمد لله روحنا لقيت Tel Avivek ia 2000 preso utzi ditu aske eta Hamasek orain 2 urteko urrian baitutako 24 pertsona baitu ditu 4 hilotz barne. Trukea burutu berritan, Donald Trumpek bere buruari loreak bota dizkio Israelgo parlamentuan eta Egiptoko bake sinadura ekitaldian. After years of suffering and bloodshed, the war in Gaza is over. Jon Teieri, egunon. Kaixo, egunon daizuela guztioi, estatu batuen babesa izan duen 2 urteko sarraskiaren ostean, ezinezkoa zena lortu dela esan du Etxezuriko maizterrak. Together we've achieved what everybody said was impossible. At long last, we have peace in the Middle East, and it's a very simple expression, peace in the Middle East, and we've heard it for many years. Trumpek bere bake itunaren bigarren fasea abiatu dela iragarri du Egiptoan eta fase hori Gazaren berreraikuntza izango dela erantsi du. Gurean berriz Falange Espainola Gasteizen egindako mobilizazioaren ostean kontuak eskatu dizkiote lakoari bertan ertzaintzak izan zuen jarreragatik eta baita ondoren izandako jarreragatik ere. EH Bildu nabarmendu du Falange Espainolaren ekitaldia inoiz ez zela onartu behar, are gehiago ultraeskuinaren mehatxuak gure herriko bizikidetza eta segurtasuna arriskuan jartzen dituen testuinguru batean. Oian Etxebarrieta. El problema está en la base de que se les dejó estar en estas calles. Eta operatiboaren ezaugarriak jarri dituzte euren aldetik jo puntuan esan eta erne sindikatu polizialek, hala ere, lakuak berari utzi dio protestan izan zirenak ikertuko dituztela ere iragarri du Bingen Zupiria sailburuak. Uste dut, gertakizun hauek behartzen dutela ertzaintza jokabide hauek modurik zehatzenean aztertzera eta erantzun egokiak ematera. Gurean ere, gazte batek soldataren ia 2 hipoteka ordaintzeko erabili beharko lituzke eta erdia baino gehiago alokairurako. Hauexek dira Euskal Autonomia Erkidegoko datuak. 18 eta 29 urte arteko gazten 76 gurasoen etxetik kanpo bizi nahiko luke, baina ikasketen luzapenak, lan baldintza konplexuek eta etxe bizitzaren kostu handiak zaildu egiten dute helburu hori betetzea. Adrian López Gazteria eta Emantzipaziorako Lakoako zuzendaria. 2024an 18 eta 34 urte bitarteko gazteen eren bat, 32,3% dago emantzipatuta. Tasak behera egin arren, emantzipatzeko batez besteko adina nahiko egonkor mantendu da azken urteotan Euskadin. Hau da. Horretan ere ez du laguntzen, Lakuako gobernuak 8,6 milioi eurogatik alokairu sozialera bideratzeko 402 etxe bizitza erosi izana Gasteizen, eta orain, balokaru hauek kudeatzeko 2 promotorekin hitzarmen bana sinatzea 18,1 milioi eurotan. Lakuako etxe bizitza sailak gainera, etxe bizitza guztiak eman dizki horretarako. Nabarmenduko dugu ere Betarrango kongregazioak sexu eraso eta jipoien biktimak indemnizatuko dituela, orain artean 200 salaketa jarri dituzte Biernoko kolegioan izandako ikasle horiek. Eliza Katolikoaren erreparazio batzordeak 34 eta 60.000 euro arteko kalte ordainak ordainduko dizkie sexu indarkeria pairatu dutenei. Jipoiak jaso zituztenentzat ez da kalte ordainik aurreikusi oraingoz. Eta nazioarteko beste albiste esanguratsu bat aipatuko dugu. Urriaren 21 kartzelara sartuko da Nicolas Sarkozy, estatu frantseseko presidente ohia, hauteskunde kanpaina finantzatzeko dirua Libian eskuratzen saiatzeagatik. Espetxean sartuko den estatu frantseseko lehenbiziko estatu burua izango da. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Errepidetan bada nabarmentzeko jazorarik? Bai, ordu honetan adi gaude oraindik ere Gipuzkoa eta Lapurdi arteko muga horretan, Donostiarantz, Gipuzkoarantz beraz, orain dela ordu bete inguru izan den istripu baten ondorio zitsi egin dutelako AP8 errepidea eta N121 errepidetik ari dira desbideratzen trafikoa. Oraingoz segurtasun sailak ez du jakinarazi egoera hobetu denik, beraz kasu puntu horretan. Ados, oraingoz behintzat ez du egun argitu, baina gaurko ere egun txukuna behintzat espero dezakegu. Eguraldiaren nondik norako guztiak, Iker Ibarluzeak. Ez egonkortasun puntu bat izanagatik ere eguraldi atseginarekin jarraituko dugu astearte honetan ere. Goizpartean behelainoa agertuko da herriberan, baina goizean zehar jasoko du. Gainatzeko lekuetan erdi mailako hodeiak ostarte zabalekin tartekatuko dira eta oso eguraldi atsegina izango da.
Arratsalde partean hodei gehiago agertuko da, bereziki bero-hodeiak izango dira, mendikontretan garatuko dira, eta gehien bat barnealdean eta lurraldearen ekialdean, eta bertan ez da baztertu behar zaparrada isolaturen botatzea, bereziki Pirineoetan, baina orokorrean leku gehienetan ateri utziko dio eta arratsaldea ere atsegina izango da. Goiz partean haizea aldakor eta ahul ibiliko da, eguerditik aurrera iparraldera egingo du eta zertxoet bizituko da, bereziki lurraldearen hegoaldean, temperatura minimoek antzeko baloretan jarraituko dute, 10 eta 15 gradu bitartean errendituz, maksimoek Kantauriar isurialdean behera egingo dute eta lurraldearen hegoaldean pikin bat gora, Kantauriar isurialdean 20 eta 23 gradu bitartean errendituko dira, eta hego isurian 22 eta 26 gradu bitartean, temperatura freskoenak kostaldean neurtuko dira, altuenak aldiz, herriberan. Urriak 14 dugu gaurkoa, asteartea. Informazioaren aria. Gazarako bake planaren baitan, lehen preso trukea burutu dute Israelek eta Palestinak. Tel Avivek ia 2000 preso utzi ditu aske, eta Hamasek orain 2 urteko urrian baitutako 24 pertsona bueltatu ditu, hauetako 4 hilotz barne. Israelek aske utzitako gehienak urriaren 7 osteko atxilotuak dira epaitu gabe zeuden euren aurkako karguri gabe. Gainontzeko 250ak 2000ko hamarkadatik zituzten preso Israelen. Hauetako 8 Gazara eraman ditu Tel Avivek eta gainontzekoak Egiptora deportatu dituzte. Hauetako 159 Fatako militanteak dira eta 73 Hamasekoak. Aske utzitako presoak pozez hartu dituzte Gazan, bertan eta Ramalan besteak beste. وربنا كان يجمعنا كلما اوقدوا نارا للحرب اطفاء الله والحمد لله روحنا لقيت Aske utzitakoek espetxe israeldarretan bizitako egoera gogorren berri eman dute, jatekorik ez, biluzik egun askotan kolpeak gau eta egun. ذلك العهد الضرب سحب البطانيات 2023ko urriaren 7ko erasoen ostean Israelgo gobernuak espetxetako baldintzak gogortu zituen, presoi emandako jatekoa mugatu zuen, gutxieneko garbitzeko aukerak ere zailduz. Politika honek gutxienez 77 presoren heriotza eragindu. Palestinarrak aske utzi aurretik Hamasek berak gurutze gorriaren eskutan utzi zituen oraindik bere eskutan zituen 20 baituak. Beste 4 hilotzak ere entregatu zituen. Mugimendu palestinarrak adierazi du bere eskuetan zegoen guztia egin duela baituak bizirik mantentzeko eta Netanyahuri egotzi die hauen heriotza. Gazaren barnean, suetenaren ostean, Hamaseko indarrek Israelekin elkarlanean ibili diren tokiko milizei aurre egin beharko diete. Hamasen poliziak iragarri dunez, okupazioaren ondorio eta mertzenarioen atzetik doaz. Igandean, Gazako Sabra auzoan tiroketa izan zen Dogmush klanarekin, Israelgo armadarekin kolaboratu izana eta laguntza humanitarioa zeramatzaten kamioiak arpilatu izana egozten diete. Eta bertatik kanpo, aipatzekoa da ere bai, lehenbiziko preso trukea bukatu berritan, sinatu dutela Egipton Gazarako bake plana, Donald Trumpek bere buruari egindako automenaldi gisa baliatu du ekitaldia. After years of suffering and bloodshed, the war in Gaza is over. Gazako gerra amaitu da, esanez aurkeztu du Donald Trump Estatu Batuetako presidenteak bake ituna. Nazioarteko hainbat agintari zituen atzean Trumpek, bere buruaren omenaldi itxura hartu duen ekitaldian. Sitting in these first few rows and standing behind me, I don't know why they chose to Estatu Batuen babese izan duen 2 urteko sarraskiaren ostean ezinezkoa zena lortu dela esan du etxe zuriko maizterrak. Together we've achieved what everybody said was impossible. At long last we have peace in the Middle East. Trumpek bake itunaren bigarren fase abiatu dela ere iragarri du Egiptoan eta fase hori Gazaren berreraikuntza izango dela. Egiptoko ekitali horretan ez da azkenean Benjamin Netanyahu, Israelgo lehen ministroa izan, hainbat herrialdek betoa ezarri diotelako. Hala egin dute Turkiak, Irakek, Hego Afrikak eta Espainiako estatuak. Bake akordioaren berri emateko agerraldi horretan, Donald Trumpek nazioarteko agintarien errepaso egin du. Trufa egin die aurpegian bertan. Abia puntua ondorengoa, bertan diren gehiengoarekin ongi eramaten dela, baina bi ezin dituela jasan. Nortzuk diren, ez dela inoiz jakingo esan du. I have a couple I don't like in particular, but I won't tell you who. I have actually a few of them I don't like at all, but you'll never find out who they are. Horren ostean nazioarteko gobernuburuaren errepaso egin du, Keir Starmer atrilera deitu du, ez hitzar dezan, bertan egotea ongi dagoela esateko baizik besterik ez. United Kingdom, where's United Kingdom? Where's our friend? Where? Come here. Is everything going good? Very good. It's very nice that you're here. These people all came in like
Macroni dagokionez, magnateak esan du bere atzekaldean egongo zela espero zuela, ez albo batean ezkutuan. Thank you very much, Emmanuel. I would imagine Emmanuel standing someplace behind me. Where is he? I can't believe it. You're taking a low-key approach today. Giorgia Meloni Italiako lehen ministroari esan dio, emakume ederra dela eta hori esateak politikari estatu batuar baten ibilbidearen amaiera suposatu dezakela. Hala ere, bera ausartzen dela eta Sánchezi barne produktu gordinaz galdetu dio eta ginga Pakistango lehen ministroak jarri du. Izan ere, honek 2026 urteko bakearen Nobel sarirako izendatu du Donald Trump. Eta aipatu dugu hemen utxunea bazegoela, ez zegoela Benjamin Netanyahu, hori bai, lehenago Donald Trump izan da Israelen Egiptora heldu aurretik, nazioarteko zigor auzitegiak gerra krimenengatik atxilotzeko agindua ezarri zuen Netanyahuren aurka, hau ere gogoan daukagu, hala ere Netanyahuk ere bere loria unea izan du Egiptoko ekitaldiaren aurretik, Israelgo parlamentuan izan da Trumpera eta hitz gozoak izan ditu berarentzat. This has been one of the greatest wartime presidents. This has been one of the greatest wartime presidents, and Hitz gozoak bueltan, Netanyahuk ere, Trump Israelek etxe zurian inoiz izan duen lagunik onena dela nabarmendu du. Donald Trump is the greatest friend that the state of Israel has ever had in the White House. Trumpek eta Netanyahu kontrako iritziak ere entzun behar izan dituzte ordea Israelgo parlamentuan. Years, and I've seen it over. Hadash eta koalizioko bikide parlamentutik kanporatu zituzten Trump hizketan astean eten egin zutelako Palestinaren aitortza aldarrikatu zuten bi diputatuek. Jakin badakizue, biharko urriak 15 lanuzte orokorrak deituak daudela Hego Euskal Herrian, eta horiek ala, lakuak 130ko zerbitzu minimoak ezarri ditu garraioaren alorrean Palestinarekin elkartasunean deitutako lanuzte deialdiari begira. Ospitaletan jaiegun baten berdinak izango dira. Osasungintzako alorrean jaiegunetako 100koa jarraituko da urgentzietan, sukalde zerbitzuan eta janari eta garbiketa banaketetan, dialisis prozesuak eta tratamendu onkologikoak mantendu egingo dira. 100koak izango dira larrialdietan, urgentziazko osasun garraio zerbitzuetan, baita SOS deiak 112 zerbitzuan ere. Gizarte zerbitzuetan, erresidentzietan, kasu gehienetan 150 zehaztuko da, otorduen garaian kenduta orduan 160raino igoko baita gaueko zerbitzuetan eta dependentzia handiago duten pertsonen zentroetan zerbitzu minimoak ere handiagoak izango dira. Eguneko zentroetan oroar 150 ingurukoak izango dira gutxieneko zerbitzu horiek. Hezkuntzan greba deialdia deitu dute sindikatuek eta beraz ohikoa den legez ikastetxe eta eraikin bakoitzeko goizeko zuzendaritzako kide bat eta langile bat egotea bermatuko dute eta beste hainbeste arratsaldeko txandan. Aurreskolen kasuan koordinatzaile bat zehaztuko dute zentro bakoitzean. Eta Nafarroko 700 irakasle baino gehiagok Palestinako genozidioa gelditzeko alor guztietan greba orokorra beharrezkoa dela aldarrikatu dute. Bide batez, protesten kriminalizazioare salatu eta Israelekin harreman guztiak etetzeko deia egin dute. Halako genozidio baten aurrean hezkuntza neutrala ezin dela izan azaldu dute eta ikasturte honetan zehar normaltasuna apurtzeko helburua dutela. Ramiro González, Arabako diputatu nagusiak ez du asteazkeneko lanuzte orokor deialdiarekin bat egingo. Ez da plenorik egongo, elkartasun keinu gisa eta horren ordez bere bulegoan lanean izango dela azaldu du Serbitarian egindako adierazpenetan. Más allá de los gestos simbólicos y el no celebrar el pleno de Juntas Generales es un gesto simbólico, creo que el trabajo también es una buena manera de solucionar los problemas y de enfrentarse a situaciones como esta. Greba egin beharrean, arduradun instituzionalek lana, esfortzu eta ekinbide politikoa izan beharko luketela argudiatu du. Informazioaren aria. Segundu batzuk besterik ez, goizeko 8 eta 4 izateko, Falange Espainola Gasteizen egindako mobilizazioaren ostean kontuak eskatu dizkiote, lakuari bertan ertzaintzak izan zuen jarreragatik eta baita ondoren izan duen jarreragatik ere. EH Bilduko Oiana Etxebarrietak auzia legebiltzarrera eramango duela aurreratu du. Hala da Falange Espainolaren ekitaldia inoiz etzela onartu behar adierazi du Etxebarrietak. El problema está en la base de que se les dejó estar en estas calles. Eta onartezina da bere ustetan Ricardo Ituarte Laukako gobernuko segurtasun sailburu ordearen adierazpena euskal fasistatzat jotzen zituena mobilizazio antifasistan parte hartu zutenak.
No se puede comparar, no se puede blanquear al fascismo de esta forma y nosotros no vamos a entrar en banalizar como lo ha hecho el viceconsejero. Lo que tiene que hacer es asumir responsabilidades también. Eta ez dira bakarrak falangearen mobilizazioaren baitan euren arreta jarri dutenak, beste, Ramiro González Arabako aldun nagusi jeltzaleak ere falangearen mobilizazioa bera ez litzatekeela izan behar nabarmendu baitu. Y es que la Falange es un partido legal. Ya. Estos que vinieron ayer a levantar el brazo, a hacer gritos franquistas y nazis, son un partido legal en España. Yo creo que lo primero que hay que hacer... Bari debekatu egin beharko litzatekeela Gonzálezek eta Jose Ignacio Asensio, PSeko Gipuzkoako idazkari nagusiak ere nolabait antzeko bidetik halako manifestazioa kontrolatu egin behar direla eskatu diolakoari. Ez dakit mugatu, baina bai kontrolatu, ez? Badirudi, momentu batzutan kontrolpean ez zegoela, eta gertatu zana, herritarre arguntak ere ikusi zuten bere segurtasuna arriskuan. Ikusi genuen nola zenbait merkataritza, zenbait da, zenbait taberna, zenbait leku, nola izan zian, sarrastuta edo behintzat atakatuta izan zian. Arlo politikoan piztu diren kritika horien artean, egin zaizkion kontu eskarien aurrean ere, entzungorraren agindu Bingen Zupiria segurtasun sailburuak eta ertzaintzaren eskuartzea defendatu du. Argita garbi esan nahi dut, egoera horren errudun bakarrak, istilu horiek eragin zituzten personak izan zirela. Ertzaintzaren lana azpimarratu nahi dut. Uste dut atzo, Gasteizen lan egin zuten ertzainek jokabide profesional aparta izan zutela. Ez du, ertzaintzaren jardueran inguruko inolako ikerketarik iragarri, berriz, faxistei aurre egin zieten gazteen kasuan, antolatutako kontua izan zela dio Zupiriak eta hauen aurka egingo duela ere iradoki du. Uste dut, gertakizun hauek behartzen dutela ertzaintza jokabide hauek modurik zehatzenean aztertzera eta erantzun egokiak ematera. EAJ ere bi aldetako violentziaz mintzo da eta Gasteizen gertatutakoaren erantzule bakarrak indarkeria erabili zutenak direla dio. Falange eta elkarretaratzek deitu zituzten talde erradikalak bere esanetan. Eta zentzu politikotik ere, esan beharra dugu, baita ere, Jon Insausti, hilaren 29an bihurtuko dela seguraski Donostiako alkate. Eneko Goiaren azken udalbatza ostegun honetan burutuko da, eta arratsaldean gauzatuko den bigarren ezoiko saio baten bitartez, Miren Artzailusek behin-behineko alkatetza hartuko du. Eta gur giroan esango dugu gosaria eskaini diela, azken hamarkadan udal informazioa jarraitu duten kazetariei giro honean. Egia esan, hau izango da nire azken agerraldia zuen aurrean, alkate izanik, eta 10 urte kostatu zait jakitea, arrakasta izateko gozaltzea, gonbidatzea, besterik ez. Deialdien arrakasta bermatzeko. Osteguneko politika orokorreko osoko bilkura Goiaren agurre ekarriko du, hitzaldia bizatitan banatuko duela aurreratu du, lehenengoan 10 urte hauen balantzea eskainiko du, eta bigarrenean etorkizuneko erronka direnak bere ustez dio beldurrik gabe aurre egin behar zaienak direla. Bere oinordekoa Jon Insausti izango da, tartean Nekane Arzaius lehen alkate ordea behin-behineko alkate ere izendatuko dute, Insausti berresteko beste osoko bilkura bat deitu beharko baitute eta hori ziurrenik urriaren 29an izango da. Balantzeak eta erronkak izango ditu izpide Goiak, baina ez inukatu emoziorako tarterik ere izango eztenik. Hor agurtuko naiz, eta pentsatzen dut emozio pixka bat ere egon daiteke da, ez azkenean 10 urte daramazkite hemen udadetxean, persona askorekin elkardanean, eta hor sortzen dira ere, ez, lotura personadak, bizitzako edozein eremutan bezala. Osteguneko osoko bilkuran, talde politikoetako bozeramaleek ere parte hartuko dute, hiriaren egoerari buruzko beren diagnosia mahai gainean jartzeko, naiz eta urtengo egoera berezia kontuan hartuta bakoitzak bere oharrak eskainiko dituen kargu utziko duen alkatearen lan globalari buruz. Balantzea eginez, ala etorkizunera begira daudenak aipatuz, goiz honetan 9 eta 4 aurrera gurean izango da Juan Carlos Izagirre, EH Bilduko eleduna Donostiako osoko bilkuran.
Gazteen Euskal Behatokiaren arabera, gazte batek soldataren ia 2 hipoteka ordaintzeko erabili beharko lituzke eta erdia baino gehiago alokairuarentzat. Emantzipatzeko batez besteko adina kasik 30 urtekoa da. Hainbat irizpide, hainbat aldagai izan ditute kontuan, txosten hori osatzeko garaian, etxebizitzen bataz besteko prezioa, hipoteka interes bataz besteko tasa, kredituen bataz besteko iropena eta gazteen bataz besteko soldatak eta ondorioak. 18 eta 29 urte arteko gazteen 76 gurasoen etxetik kanpo bizi nahi lukeela, baina ikasketen luzatzeak, lan baldintza eskaxek eta etxe bizitzaren kostu handiak zaildu egiten dutela desio hori asebetetzea. Adrian López, Lakuako gobernuko gazteria eta emantzipaziorako zuzendaria da. 2024an 18 eta 34 urte bitarteko gazteen eren bat, 132,3 dago emantzipatuta. Tasak behera egin arren, emantzipatzeko batez besteko adina nahiko egonkor mantendu da azken urteotan Euskadin. Hau da, gazte gutxiago emantzipatzen dira, baina pauso hori emateko adina antzekoa da. Euskadin emantzipatzeko batez besteko adina 29,8 urtekoa da. Europako bataz bestekoa 26,2 urtekoa. Azterlanaren beste datu bat, bataz besteko soldata, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan 1574 dela, baina 18 eta 29 urte arteko adintartean 1381 soilik iristen dira. Arazoa larriagoa da emakume gazten artean, bataz beste gizonek baina 179 euro gutxiago kobratzen baitute hilean eta etxe bizitzaren gaineko eragina biderkatu egiten da. Soldatapeko gazten 140 aldi baterako kontratuak ditu eta eren batek lanaldi partzialean lan egiten du. Amatasunaren eta aitatasunaren atzerapena da emantzipazio berantiarraren beste ondorioetako bat. Xabier Legarreta, Lakuako gazteria eta erronka demografikoko sailburu ordea. Gazteen emantzipazioa lehentasun estrategikoa da ongizate gazteria eta erronka demografikoaren sailarentzat. Dakizuenez, prozesu hori errazteko asmoz, hainbat ekimen jarri ditugu abian, hala nola, emantzipa laguntzak edo gazte abal programa. Etxe bizitza sailak bultzatutako beste laguntza batzuk osatzeko asmoz. Emantzipa programa horren bueltan Legarretak aurreratu zen 6.000 eskaera baino gehiago izan dituztela eta aurten aldiz 3.000 baino gehiago. Datorren urtean laguntza hori eskatzeko adina 23 urtera arte jaitsiko dutela ere aurreratu du. Eta aipatuko dugu baita ere Lakuako exekutiboak 8,6 milioi eurogatik alokairu sozialera bideratzeko 402 etxe bizitza erosi zituela Gasteizen. Orain berriz, alokairu hauek kudeatzeko 2 enpresekin hitzarmen bana sinatu du. 18,1 milioi euro trukean eta Lakuako etxe bizitza sailerak, hau nahiko ez, eta etxe bizitza guztiak eman dizkie horretarako. 2023 datorren praktika da, Iñaki Arriolarekin lehenbizi eta gero Denis Itxasorekin, 2 promotororekin egin dute hitzarmena Gasteizko bere jabetzako etxe bizitzak alokairura bidera ditzan. 2 promotora dira, baina jabe berbera dutenak. Alokairu irisgarri izateko baldintza dute hauek eta guztira 402 etxe bizitza izango dira. Kontua da, etxe bizitza horiek egiteko lursaiak udalarenak zirela, publikoak alegia. Han etxe bizitzak ere egitzeko baimena eman zien udalak, baina trukean alokairurako bideratu behar zituzten hori zen baldintza. 8,6 milioi euro ordaindu zuten lurragatik eta orain, Lakuako gobernuak alokairu hoiek kudeatzeagatik 18 milioi pasatxo emango dizkie. Gainera, alokairua eurek kobratuko dute, alokairua irisgarria beti ere, baina 900 eurotaraino ere irits daitezke zenbait kasutan. Hitzarmenak ordea badu beste puntu bat, izan ere, promotora hauek ez badituzte etxe bizitza guztiak alokatzen, alokabide edo Lakuako gobernuak hartuko ditu bere gain eta alokairu sozialera bideratzeko aukera aipatzen da. Horrek promotorari arrisku guztiak entzen dio hasieratik, ziurtatzen baitio Lakuako gobernuak promotorak denak saldu ezean bere gain eta diru publikoarekin jarriko dituela merkatuan. Astelehen honetan bertan etxe bizitza foroan izan da Denis Itxaso sailburua. Propone no solo simplificar y agilizar la tramitación urbanística, sino también modificar la gestión de las plusvalías para crear una reserva estratégica de suelo público. Estamos creando un mecanismo de inversión permanente para el parque de vivienda protegida en alquiler. Es un compromiso que ya adelantamos, incluyendo una declaración de voluntades de llegar a acuerdos con Eudel para la movilización de suelo municipal. Etxe bizitza babestua lehenetsi bai, beraz, baina horretarako enpresa handien mesedetan aritzeko praktiken jarraipena, baina ez du.
informazioaren aria. Goizeko 8:25 kontu ekonomikoetan sartu horretik nabarmenduko dugu baita ere Betarrango kongregazioak sexu eraso eta jipoien biktimak indemnizatuko dituela. Orain artean 200 salaketa jarri dituzte Biarnoko kolegioan izandako ikasle hoiek. Elizordenak gehiegikeria kasuetan dauzkan ardurak onartu ditu, dagoeneko hainbat biktimek Eliza Katolikoaren errekonozimendu eta erreparazioaren batzordearen bitartez kalte ordainak jaso dituzte ere, eta biktima talde batzuk berriz alboratuak gelditu dira. Injustizia hitzarekin definitu du egoera, Estatu Frantseseko Justizia eta Demokraziaren Institutu Frankofonaren zuzendariak, eta zehazki dagoeneko Eliza Katolikoaren erreparazio batzordeak 34.000 eta 60.000 euro arteko kalte ordainak emango dizkie sexu indarkeria pairatu duten biktimei. Jipoiak jaso zituztenentzat berriz ez da oraingoz kalte ordainik aurreikusten, eta gaur-gaurkoz Elizak 900.000 euro ordaindu ditu. Eta orain bai, esango dugu arlo ekonomikotik pasaden ikasturtean baino, ia 10% gehiago jasoko dutela zergetan, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako ogasunek 2025 urte honetan, hori bai, hau langileen ekarpenari eskerri izango da, enpresen irabazien bitartez jasotako dirua dezente murriztu delako. 20.000 milioi pasatxo jasoko dituzte zergetan hiru ogasunek 2025 honetan, aurreko aldia baina 9,7 gehiago izango da. Datu gordinetan, pertsona fisikoen gaineko zerga eta beza dira diru-sarrerak areagotzearen eragile nagusiak, herritar denok ordaintzen ditugunak alegia. Aldiz, sozietateen zergari dagokiona, enpresen irabaziei lotutakoa pasaden aldian baino 300 milioi apalagoa izango da. Bizkaia da enpresen irabaziei loturiko zergan jaitsira handiena izango duena, 18,9 jaitsi baita aurreko alditik. Enpresen irabaziek nabarmen bera egin dutela dio Foru Aldundiak eta instituzio publikoen babesa behar dutela. Estamos en un contexto internacional complejo, cuyas afecciones las estamos viendo en esa moderación de beneficios de la que trae causa precisamente los datos, en este caso de Vizcaya, y también esa previsión que también todavía prevemos una... Ia 200 milioi gutxiago jasoko ditu Bizkaiak arlo honetan. Gipuzkoaren kasuan 54 milioi gutxiago izango dira eta Arabaren kasuan 18 gutxiago. Datorren aldirako beste 5,2 igoera espero du finantzen kontseiluak errekaudazio orokorrari dagokionez, baina erlazioa ez da aldatuko sozietateen zergan eta pertsona fisikoen gaineko zergaren artean. Eudeleko kide gisa parte hartu du bilera horretan, Aure Alkorta Azpeitiko alkateak iragarpenekin tentu zibiltzeko deia egin du, EH Bilduko kideak eta berretsi du sakoneko erreforma fiskal bat ezinbestekoa dela, zergen karga nagusia langileengan egoten jarraitzen duelako. Oraindik diru bilketaren zamarik handiena pertsonaren errentaren gainean erortzen dela, lan errentaren gainean eta ez sozietateak dituzten mozkinaren gain. Beraz, ez daukagu bernatuta herri gisa ditugun erronka horiek asetu ahal izatea. Eta 2026an Osakidetzak betetzeko konplexuak diren plazen lan eskaintza publiko berri bat deituko du, premia handienak dituzten eremuetan osasun arreta indartzeko. Lore Bilbao, Osakidetzako zuzendaria. 2026ko aurrekontuen legean proposatu dugu beste berriro atera alizatea honelako ope bat. Eta kasu honetan, zuzenketa aldaketa txiki batzuk egingo dira. 2026ko estaldura zaileko lan eskaintza publiko berria osasunaren Euskal Itunean jasotako neurri multzo baten parte da, pertsonen politikaren ildo estrategikoaren barruan. Ildo horrek, atxikipena, fidelizazio eta lidergo profesionala sustatzen ditu plantillak egonkortzeko eta zerbitzu publikoen jarraipena, bermatzeko Itunean jasotzen denez. Akordiorik gabe bukatu da lan erregulazioko espedientaren kontsultapea Maderas de Llodio lantegian. Langile batzordeak zuzendaritzaren borondate falta salatu du baita instituzioen utzikeriare. Bost alternatiba ezberdin jarri dira mahai gainean, ekoizpenaren 40% mantendu eta modu horretan 39 kaleratzeak saiesteko. Zuzendaritzak negoziatzeko borondaterik ez duela izan, gaineratu dute langileen ordezkariek haien partetik egon den proposamen bakarra 39 kaleratzetik 35 murriztea izan dela eta indemnizazioak apur bat handitzea besterik ez. Bide hori baztertu dute eta argudiatu dute oraindik badela tartea atera bide bat aurkitzeko eta gauzak horrela greba deialdiari eutsiko diotela.
Eta azkenik, arlo ekonomikotik ere esango dugu, 2025ko ekonomiako Nobelsaria Joel Mokir, Philip Agion eta Peter Howitt ekonomilariek jaso dutela berrikuntzak bultzatutako hazkunde ekonomikoa azaltzen egin duten lanagatik. Eta aipatuko dugu ze argudio eman dituzten Zientzia Akademia honetatik. Mokir historialari ekonomikoak aurreko garaitako geldialdiaren aurren iturri historikoak erabili zituela nabarmendu dute, azken mendetan hazkunde ekonomikoa arau berri bihurtzeko arrazoia azaltzeko. Eta bestalde, Agionek eta Howittek 1982ko artikulu batean suntsipen sortzaile deritzon eredu matematiko bat sortu zutela. Lan horiek saritu nahi izan ditu akademiak 2025ko ekonomia Nobel sariarekin. Nazioartera begira bagabiltza goiz honetan, izan ere astearte honetan hitz egingo du. Eguerdian bertan, Frantziako Asamblean Sebastian Lecornuk berriro lehen ministro izendatu berritan, ultraeskuinak eta ezkerrak zentsura mozioak ere iragarri dituzte eta egonkortasuna eskatu du bien bitartean Macron presidenteak atzerritik. Bigarren saiakera burutuko du Lecornuk gobernu berria osatu berritan, baina zaila izango da Asamblea Nazionalaren babesa izatea. Astearte eguerdian egingo du astearteko dagoneko egin du lehen bilera gobernu berriak eta asamblean ere izango da lehen ministroa. Hitzordu honen atarian egonkortasunerako deia burutu du Emmanuel Macron presidenteak. Le devoir de tous, c'est d'œuvrer à la stabilité. C'est pas de faire des paris sur l'instabilité. Lehenbizi François Bayruren gobernua eta ostera Lecornurena bera bota duten diputatuei egotzi dien Macronek Frantziako politikak bizi duen ez egonkortasun egoera. Les forces politiques qui ont décidé la censure de François Bayrou et les forces politiques qui ont joué la déstabilisation de Sébastien Lecornu sont les seuls responsables de ce désordre. Alderdi sozialista da gaur-gaurkoz bere posizioa erabat argitu ez duena, ultraeskuinak aurreratu baitu zentsura mozioa aurkeztuko duela exekutibonen aurka eta gauza bera egingo du Frantzien txumituak ere. Ezkerreko alderdiek egoeraren arduradun Macron bera jo dute, ezkerrak hauteskundeak irabazi arren, honi gobernu osatzeko aukera ukatzen jarraitzen duelako Errepublikako presidenteak. Lecornuren berriztapena ezagutu orduko naiz irratian berretsi zuen Pello Dufo diputatu abertzaleak bere diagnostikoa, beste behin esan zigun ere arazoa Macron dela. Sinesgarritasuna galdua du berak eta Emmanuel Macron oraindik gehiago. Azkenean arazo nagusia ez da, bera berriz izendatua izaitea baizik eta izendatzen duen pertsonak berak. Eta urriaren 21 espetxera sartuko da Nicolas Sarkozy, estatu frantseseko presidente ohia, hauteskunde kanpaina finantzatzeko dirua Libian eskuratzen saiatzeagatik. Espetxean sartuko den estatu frantseseko lehen estatu burua izango da. 5 urteko kartzela zigorra ezarri zioten Sarkozyri eta orain espetxera bere borondatez aurkezteko eguna jarri diote. Gaur 8 izango da hori. Ben kartzelara sartzean abokatuek bere askatasuna berreskuratzeko eskaera egingo dute, baina hala ere espetxean sartu egin beharko du. Kontuan hartzekoa da 3. aldia dela Sarkozy iruzurrarekin lotutako karguengatik zigortzen dutena. Eta etxean dena gatibu preso dena ere bada Jair Bolsonaro, orain Brasilgo auzitegi nagusiak erabaki du, espetxe agindu hori bere horretan mantenduko dutela ihes egiteko arrisku handia dagoelakoan. Eta nazioartetik ere esango dugu, Madagaskarreko presidenteak herrialdetik alde egin behar izan duela, 3 aste daramate protestetan zenbait herritarrek bere dimisio eskatuz, eta azken orduetan armadako zati batek ere estatu kolpe saiakera egin behar zuela ere esanaz, alde egin du azkenean Andry Rajoeliniak. Frantziako presidentearekin akordioa lortu zuen Madagaskarko presidenteak krisi politiko larriari erantzuteko Frantziar estatua sartuko zela zioena. Horren ondoren egin zuen alderrialetik ikusita armadako eliteko sekzioak bere dimisioa eskatu duela. 3 aste dira ur eta argindar mozketekin nazkatuta kalera ateratzen hasi direla, horren atzean ordea lider aldaketa eskatzeko protestak ere nagusitu dira. Kirol aria, naiz irratian.
Eta aldu zaigu kirolen tenoreare esateko dugularik Bidasoa Irunek astearte honetan hasi beharra duela Europako ibilbidea Errumaniako Potaiza Turda taldeari bisita ginez arratsaldeko 7:00 Iraia Kamra, egunon. Egunon, Irungo taldeak Braga gainditu zen atariko fasean eta 4 garaipen eta berdinketa galdortu ditu ordutik kaso baligan ez du porotik jaso. Hori bai, Alex Mozasen taldeak egutegi zorrotza izango du orain Errumaniara bidaia, honen ondoren Bartzelonari egingo dio bisita ligako partida jokatzeko eta datorren astean Flensburg Alemaniarra hartuko du egungo EHF Europa Ligako txapelduna. Mozas entrenatzaileak etxean azten ari diren eta maila handiko jokalariak dituen talde batean aurkako neurketa oso fisikoa izango dela ohartarazi du. Mucha ilusión de volver a la competición europea. Creo que nos enfrentamos a un rival muy engañoso, me parece a mí. El otro día ganaron a Dinamo, un equipo de Champions que ayer perdió de 1 en Berlín. Pues este equipo fue capaz de ganarle bien ganado además el otro día en casa. Yo creo que es un equipo que en casa sube muchos enteros, tiene jugadores muy buenos, la verdad que 3 o 4 jugadores... Eta Julen Mujikak ere hitz egin du iazko, baina multzo gogorragoa, baina ilusio bera da. Denboraldi politia da, ze azkenean egia da aurrekurtarekin konparatuta talde fasea nahiko gogorragoa dela, baina ilusioz. Azkenean Europa beti kutsu berezi badaka, goratzen ez aurrekurtean berdina esan nula, eta ala islatu genuen kantxan. Bestetik aipatu Espainiako Federazioak baieztatuta Errege Kopako azken fasea ekainaren 5 zazpira egingo da Alakanteko Piti Urrotxel pabiloian. Bartzelonak egungo txapeldunak eta Orneo Eon Alakantek anfitroi gisa tokia ziurtatu dute. Aurreko kanporaketak 24 talderekin astearte honetan zozketatuko dira. Bestalde Bilbao Basket FIBA Europako pari egingo dio asteartean berriz txapeldun izateko asmoz. Bizkaitarrek Peristeri greziarraren aurkako partidarekin ekingo diote aurtengo ibilbideari, berriz ekarri nahi dute etxera Gaeraikurra. Jaume Ponsarnau entrenatzaileak gogotsu daudela azaldu du Euskal Telebistari egindako adierazpenetan. El hecho de jugar Europa, de competir, aunque sea pues en este caso pues a la 4ª competición más importante, la ambición de jugar algo que puedes ganar, eso siempre está en la mente de los jugadores. Hori bai, jakin badaki ACB ligak duela lehentasuna, hori baita jaten ematen duena. Que lo primero es la ACB. Creemos que este año tiene que ser un objetivo muy claro y muy identificado. En la ACB queremos hacerlo mejor. Eta aurkariaren inguruan hauxe esan du. Quizá es el otro equipo más bueno del grupo, de los equipos que nos han podido jugar clasificar para la BCL, que van a jugar FIBA Eurocup, pues hay más equipos buenos, de perfil de alto, ¿no? Baste arte honetan iluntzeko 8etan abiatuko du Europa Kopako ibilbidea Bilbao Basketek Greziako Peristeri taldearen aurka Garaikurra defendatzea helburu. Eta azkenik historia egin du Cabo Verdek eta lehen aldiz futbol mundialeko lehiara sailkatu da. 3 eta 0 irabazi zion Eswatiniri eta estadioa gainezka ospakizunak nagusitu dira herrialdean. Pentsa partidu horretarako Cabo Verdeko gobernuak ere eguerditik aurrera jaieguna ezarri zuen dekretuz. Afrikako koparako finalarrekoen atarian geratu ziren Hego Afrikaren kontra penaltietan galdu ondoren eta orain 15.000 lagunen aurrean partidua irabazita 2026an Estatu Batuetan, Kanadan eta Mexikon izango den mundialera selkatu da. Hauze hauekin galtzen gara. Eskerrik asko Iraia. Eskerrik asko. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. 2 minutu besterik ez, goizeko 9:20 gutxi izan daitezen eta nabarmendu beharra dugu, goiz honetan adi ibili behar dugula Biriatu edota Irungo Beobia auzoaren bueltan. Bertan, konexio inguru honetan, AP8 autobidean, badirudi istripu bat izan dela gauerdian eta honen ondorioz, AP8 autobidea Donostiarako norantzan moztu beharra izan dute, eta honek, esango dugu, oztopo nabarmenak ere eragin dituela. Esaterako, esan beharra dugu, AP8 autobidea moztua dagoenez, 63ko auto eta kamioi guztiak, G636 errepidetik desbideratzen ari dira une honetan Irungo zeharbide batetik eta honen ondorioz hiriko trafikoa ere nahiko dezente moteltzen ari da. Nafarroatik heltzen zaigun trafikoa baitare N121 errepidekoa
bertan ere oso motel dago, mozketa honegatikan esango dugu autoilarak luzatzen doazela, eta kilometro pare bat edo, kilometro pare bat barru, esango dugu, kaso autoilarak Endarratxaraino ere helduko direla. Eta trafikoaren ondorio hauek ere, nabariak ere badira, Hendaiatikan datozen auto guzti hoietan, edota Hondarribiatik datozen auto guzti hoietan. Beraz, pazientzia handiarekin hartu, bertatik igaro behar izanez gero, horretaraziko dugulako AP8 autobidea, Behobia parean moztua dagoela Donostiarako norantzan. Euraldiari dagokionez, esango dugu une honetan, ari dela eguzkia indarra hartzen, egun argitzen ari da, eta Bilbon eguzki gutxi une honetan lainoak direlako nagusi, berriz gainontzeko Euskal Herriko hiriburu guztietan, zerua argiago topatu dezakegu une honetan. Temperaturen errepasoa eginez, esango dugu Gasteiz dugula hiribururik freskoena une honetan 8 gradurekin, 12 gradu Iruñan, 13 gradu Donibane Garazi edota Baionan, 14 gradu Bilbo eta Maulen, eta 15 gradu Donostian. Eguraldiaren nondik norako guztiak, Iker Ibarruzeak. Ez egonkortasun puntu bat izanagatik ere, eguraldi atseginarekin jarraituko dugu astearte honetan ere. Goiz partean behe-lainoa agertuko da herriberan, baina goizean zehar jasoko du. Gainatzeko lekuetan, erdi mailako hodeiak ostarte zabalekin tartekatuko dira eta oso eguraldi atsegina izango da. Arratsalde partean hodei gehiago agertuko da, bereziki bero hodeiak izango dira, mendikontretan garatuko dira, eta gehien bat barnealdean eta lurralderen ekialdean, eta bertan ez da baztertu behar zaparrada isolaturen botatzea, bereziki Pirinioetan, baina orokorrean leku gehienetan ateri utziko dio eta arratsaldea ere atsegina izango da. Goiz partean haizea aldakor eta ahul ibiliko da, eguerditik aurrera iparraldera egingo du eta zertxoa bizituko da, bereziki lurraldearen hegoaldean, temperatura minimoek antzeko baloretan jarraituko dute, 10 eta 15 gradu bitartean errendituz, maksimoek Kantauriar isurialdean behera egingo dute eta lurraldearen hegoaldean pikin bat gora, Kantauriar isurialdean 20 eta 23 gradu bitartean errendituko dira, eta hego isurian 22 eta 26 gradu bitartean, temperatura freskoenak kostaldean neurtuko dira, altuenak aldiz, herriberan. Euskal Kostaldeko Geoparkea, patxadaz ezagutu nahi? Deskubritu ezazu oinez Geoparkeko birari esker. 3 etapa, 3 herri eta munduan bakarra den flixa. Debako, Mutrikuko eta Zumaiako itsaslabar eta mendi ikusgarriak zain dituzu ibilaldia aztezin batean. Sartu geoparkea.eus elbidean eta hasi abentura prestatzen. Euskotrenek jakinarazten du. Durangoko jaietara, mugitu Euskotrenekin. Gaueko zerbitzu bereziak, autoan sarturatu gabe gozatzeko. Kontsultatu ordutegi berriak eta zerbitzu bereziak webgunean eta aplikazioan. Euskadi ondo mugitzen da. Euskotren, Eusko Jaurlaritza. Azaroaren 6tik 16ra, Ariak, Erresistentzia istorioen zinemaldia, dokumental emanaldiak, solasaldiak, musika eta askoz gehiago. Hernaniko kulturarteko plaza feministan. Informazio gehiago ariak.hernani.eus. Hernaniko udala. Informazioaren aria. Minutu tardi besterik ez, goizeko 9:04 gutxi izan daitezen eta aurrera egiteko tenore aldu zaigu, analisi mailaren txanda da, eta goiz honetan zuzendariak izango ditugu. Batetik gurekin da, Ainhoa Jauregi, Hamaika Telebistako zuzendaria, egunon? Egunon. Eta ikasturte honetan lehen aldiz, Amagoia Mujika, Berri Egunkariko zuzendaria, egunon? Egunon. Ongi etorri berriro ere, naiz irratiko analisi mailetara, beste ikasturte batez? Eskerrik asko. Jakin nahi dugu ere, zer modu zabete? Ondo. Gaurkotasunaren partetik pixka eguntzora izan zen atzokoa, Trump gora eta Trump bera? Bueno, ja ohituta gauzka pixka bat, ez? Naiz eta esaten den historikoa izan zalatzokoa, baina bai. Gero izango dugu, Ainhoa, zuen kasuan? Bai, baita ere, antzeko hori ohituta gaudela bera hola ikusta eta bere
showan parte hori, ez, baitare. Eskainiko diogu tarte bat showari. Bai. Espero dezagun guri ere ez deitzea trilera hitz egiteko eta gero albo batera ez botatzea. Baina izango dugu tartetxo bat hori beraren abarmentzeko aski esanguratxoa izan dela. Baina lehenik eta behin Euskal Herriko kontu batetaz hitz egingo dugu gazten. Euskal Behatokiaren arabera gazte batek soldataren ia bi eren hipoteka ordaintzeko erabili beharko lituzke eta erdia baino gehiago alokairurako. Emantzipatzeko batez besteko adina ere kasik 30 urtekoa da. Lau aldagai izan dituzte kontuan, txosten hori egiteko etxe bizitzen bataz besteko prezioa, hipoteka interesen bataz besteko tasa, kredituen bataz besteko iraupena eta gazten bataz besteko soldatak. Eta ondorietan ikus dezakeguna 18 eta 29 urteko gazten artean 76 gurasoen etxetik kanpo bizi nahiko lukeela, baina ikasketen luzatzeak, lan baldintza eskasek eta etxe bizitzaren kostu handiak zaildu egiten dutela helburu hori betetzea. Adrian López, Lakuako gobernuko gazteria eta emantzipaziorako zuzendaria da. 2024an 18 eta 34 urte bitarteko gazten eren bat, 32,3% dago emantzipatuz da. Tasak behera egin arren, emantzipatzeko batez besteko adina nahiko egonkor mantendu da azken urteotan Euskadin. Hau da, gazte gutxiago emantzipatzen dira, baina pauso hori emateko adina antzekoa da. Euskadin emantzipatzeko batez besteko adina 29,8 urtekoa da. Europako bataz bestekoa 26,2 urtekoa. Eta beste datu adirazgarri bat, soldatei loturiko Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan bataz besteko soldata hilean 1.564 eurokoa da, baina 18 eta 29 urtekoen artean 1.681 eurora baino ez da iristen. Arazoa larriagoa da emakume gazten kasuan, bataz beste gizonek baino 169 euro gutxiago kobratzen dutelako eta etxe bizitzaren inguruan biderkatu egiten da honen eragina. Soldatapeko gazten 140 aldi baterako kontratuak ditu eta eren batek lanaldi partzialean egiten du lan. Amatasunaren eta aitatasunaren atzerapena ere emantzipazio berantiarraren ondorio gisa ageri da. Xabier Legar eta Lakuako gazteria eta erronka demografikoko sailburu ordea da. Gazteen emantzipazioa lehentasun estrategikoa da ongizate gazteri eta erronka demografikoaren sailarentzat. Dakizuenez, prozesu hori errazteko asmoz, hainbat ekimen jarri ditugu abian, hala nola, emantzipa laguntzak edo gazte abal programa. Etxe bizitza sailak bultzatutako beste laguntza batzuk osatzeko asmoz. Emantzipa programa horren inguruko datuak ere bailen kolpean 6.000 eskera baino gehiago jaso zituzten eta aurten dagoeneko 3.000-tik gora dira. Datorren urtean laguntza hori eskatzeko adina 23 urtera jaitsiko dutela ere iragarri du Lakuak. Hortxe datuak eta orain ondoriak ateratzeko txanda etortzen zaigu. Hasiko era aipatuz, emantzipazio adina Europako batez bestekotik urrun dela Europar Batasunean 22,6 urterekin emantzipatzen da gazte bat, Euskal Autonomi Erkidegoan 29,8 urterekin eta arrazoietako bat, nabarmendu dugun bezala soldataren 164 erabili behar dela, lehen kuota ordaintzeko, ez dakit pixkate zalantzan gelditzen da, emantzipatzea ze punturaino izan daitekeen bideragarria, ikusten da, azkenean, emantzipazioaren autua egiteko garaian gazteak ere erabaki beharra duela, edo emantzipatzea, emantzipatu eta justu bizitzea, emantzipatu eta bestelako konturen batzuk edo aisia, bestelako gastuak, ezakit pixkate bidegurutze zailan dago Euskal Gazteria. Bai, ez daukate batera erresa. Guk ez genuen, ja bere garaian, baina orain ja eren batekin bakarrik gelditu ahal izatea zure gastuetarako eta, aixirako aigea, baina janarirako eta oinarrizko beharretarako baita ere. 30 urtekin, eta lehenengo etxe bizitza normalean, edo bikotearekin, edo partekatua izango dela, edo nire inguruan ikusten da gehienak horren autua egiten dutela, emantzipatzea aukeratzen badute. Hori datuek esaten dute ez, hori azkenean bai ikasketek atzeratzen gaituzte, baina noski
bai etxe bizitzen prezioak eta baita ere mailegu bat eskuratzeko, ez dakite uneko 20 edo 30 behar dezuki aurreztuta. Ez dakize momentutan aurrezten duten horre tarte gutxi daukate. Eta gero amatasunaren kontua, ikusten egia, gero ez da beranduago izaten dituztela aurrak, eta izaten badituzte, horrek ere, bere arazoak sortzen ditularik. Hor gaina kontutan hartu behar da, gaur egun lanak, esan aipatu da gazte askok aldi baterako lana daukatela, eta hori hartzen bali badago kontuan, hemen dagoen joera, dala etxe bat erostea, eta ez alokairuan hartzea, ezinezkoa dalako, nik uste hor dagoela kultura bat, alokairuarena bazterrea utzi behar izaten deguna, azkenean erresa da, ez dago alokairuan hartzeko aukerarik, eta alokairuan izugarri gastatu behar balin badet, hipoteka batean sartzen naiz, eta hipotekak bizi osorako izaten dira, eta karo, berez, urrats hori egiteko, bi aldiz pentsatu beharreko kontu bat da, azkenean zure bizitzaren etorkizuna hor sartzen dezulako. Eta nik uste hor bai, fallo, batetik soldatak, soldata txikiak. Eta bestetik nik uste, hemen inberko genukela indarra handiagoa alokairuen kultura bat, eta benetako kultura bat ezartzeko, eta iruditzen zaiten momentuan bintzat horrelakorik ez da hola, gaur egun egiten dian politikekin. Hor, ezagit pixkate ordezkari politiko askori ere beti galdetzen diogu, gehiago eraiki behar da, eta esan erantzuna beti izaten da, bai, gehiago eraiki behar da, alokairua sustatzeko bereziki eskaintza goteko, ezagit, referentzia bezala, hor eskaintza eta eskaeraren legea, berez gehiago eskaintzen baldin bada, merketuko dela, baina ezakit, pixkat, erantzun argirik ez dugu jasotzen zentzu horretan. Ez. Eta nik uste hor, prezioak mugatzeko benetako politikak jarri behar diala martxan. Ez que justo honen inguruan hitz egin dugu kuadrian asteburu enten, egia da, ez que politika kultura izan beharko lukela gero jo alokairukoa, baina ez que alokairuko prezioak daude izugarri altuak. Urnieta batean ez dago ia diferentzia hipoteka hartzeko edo alokairuko etxe bat hartzeko garaian. Orduan, bai, ze badaukagu propietate, propietatean eduki behar dugun horren kultura, hezkuntza edo nahi dezuna, baina, karo, alokairua dauden prezioak aintzat hartzen badituzu, noski. Egitetu beharko geniokela pixka bat Europari ere, Europan hainbat herritan bultzatzen delako alokairua gehiago. Ez dakit eraikitzea da soluzioa, eraikitzea baino da, nola eraikitzen den, eta politika publiko pribatu hau daukagun hau, eta ikusten nahiana gaina urte askotakoa dela, eta ez duela ezer soluzionatzen, orduan nik uste hor esku pribatutan mugitzen den diru hori baliatuko balitz publikorako beste kalitatezko alokairu bat edukiko genukela, eta nik uste utzik dauden etxe bizitzak ere kontuan hartu beharko liratekeela eta zorroztu segurazki horren gaineko araudia merkatuan alokairu gehiago egoteko. Azkenean erdigunean jartzea etxe bizitza eskubide badala benetan, ez negozio egiteko, aukera bat. Horre, Europari begirako horretan ezakit, Europan aukera ere izaten da, bizi osoko ailokairuena, hemen gurean hori aipatu ere ez da egiten, Garai batean zeuden batzuk, eta hain zuzen, hainbat lekutan gertatzen ari da, etxegabetze batzuk gertatu dira, hainbat eta hainbat urtez errenta baxuan bizitako jendea gaur egun desarra dana, nola, hainbat leku gaina oso eskaera handia dagoen lekutatik, nola saiatzen dian promotorak eta botatzen, Eta hor, oso gutxi, gurean, baina izan dira olako alokairuak, Eta ez alokairuan pentsatzea, tartetxo bat soldatatik zerbait alokairua dedikatzea, baina horrek ez baldintzatzea zure bizitza, eta hori gutxi, baina gertatzen dena hori ere nolabait kendu nahi dutela,
Alokairuari dagokionez ere, gaurko honetan gara egunkarian albiste daukagu, Lakuako gobernuak 8,6 milioi eurogatikan alokairu sozialera bideratzeko 402 etxe bizitza erosi zituela Gasteizen, eta orain berriz, alokairu hauek kudeatzeko 2 promotorekin hitzarmen bana sinatu du, 18,1 milioi eurotakoa. Lakuako etxe bizitza saila, gainera, etxe bizitza guztiak eman dizki horretarako. 2023tik datorren kontua da, Iñaki Arriola sailburu gisa lehenbizi, Denis Itxaso gero eta 2 promotorekin egin du hitzarmena Gasteizko bere jabetzako etxe bizitzak alokairura bideratzeko. Promotorak bidira, baina jabe berbera dute. Alokairua irisgarri izateko baldintza dute hauek eta guztira 402 etxe bizitza izango dira. Kontua da, etxe bizitza horiek egiteko lursaiak udalarenak zirela, publikoak alegia. Han, etxe bizitzak eraikitzeko baimena eman zien udalak, baina baldintza alokairurako bideratzea zen. 8,6 milioi euro ordaindu zuten lurragatik eta orain, Lakuako gobernuak alokairu horiek kudeatzeagatik beste 18,1 milioi euro emango dizkie. Horretaz gain, alokairua eurek kobratuko dute, alokairu irisgarria bete ere, baina 9 eurotaraino ere iritsi daitezke zenbait kasutan. Hitzarmenak ordea badu beste puntu bat izan ere, promotora hauek ez badituzte etxe bizitza guztiak alokatzen, alokabide edo Lakuako gobernuak hartuko lituzke bere gain eta alokairu sozialera bideratzeko aukera. Aipatzen da, horrek promotorari arrisku guztiak entzendio hasieratik ziur baitu Lakuako gobernuak promotorak denak salduezean bere gain eta diru publikoarekin jarriko dituela merkatuan. Astelehen honetan etxebizitza foroan izan da Denis Itxaso etxebizitza sailburua. Propone no solo simplificar y agilizar la tramitación urbanística, sino también modificar la gestión de las plusvalías para crear una reserva estratégica de suelo público. Estamos creando un mecanismo de inversión permanente para el parque de vivienda protegida en alquiler. Es un compromiso que ya adelantamos, incluyendo una declaración de voluntades de llegar a acuerdos con Eudel para la movilización de suelo municipal. Beraz, etxebizitza babestua lehenetsi bai, baina bidea horretan enpresa handien mesedetan aritzeko praktika ohiko horren jarraipena baino ez dela dirudi. Ondorioztapen horren bidean hitz egin berri dugu alokairuaz, baina bada beste meloia, eta alokairu publikori nola kudeatzen da. Hain zuzen, jakine dugu, hasteko pixkat ideia orokor bat, zer iruditzen zaizuen gertatutakoaz, enpresa hauek izan duten esku hartzeaz, gainera pixkat gure erreferentziazko markoa izan daiteke, herri askotan, udalek izaten dituzten enpresa publikoa, baina kasu honetan ez etxe bizitza publikoa, enpresa pribatu bati bideratzen zaio, eta lursaile eman, gero alokatzeko diru eman, eta diru eman, azkenean gure diru eman, enpresa pribatuei, eta horrek gainera, gero grazia, zerbait esatearen, egiten duna da, esatea, baino gainea, ez baituzu alokatzen guk alokatuko ditugu, ez? Nik uste hor, ez dakit, nahi milioietan galdu iten naiz, baina milioi asko juten zaizkigu gure eskutatik, ez? Beste esku batzutara, eta ez dakit hori dan bidea alokairu publikoa jartzeko, gainera 900 euro itzeiten nahi geha, 900, 700 da pikotik, 900era, berriz ere, pixka bat prezio egiten, 1.300 euro irabazteitun gazte batentzat, nik ez dakit ze eskaintza den hori, ez? Bai, 900 euro azkenean. Jetxiera ez da asko, baina, gaia da azkenean beti gaudela negozioaren aurrean, eta beti promotora honek, 2 promotora dira, baina jabea berdina da, gaina, datu hori ere hor dago, ez dauka arriskurik. Ez dauka arriskurik, ez hasteko, gero, gainea igual irabazi diten du, ni ere milioietan, galdu ditut zifrak, baina kontuatzen da hori, lurrak oparitu. Udaletikan dirua, Lakuatik dirua, eta ez badituzte alokatzen, beraien esku hartzen dutela. Hori, immobiliarian kontu hori hor jarraitzen dela. Piskat ondori estatu daiteke ere, ate bat zabaltzen dela, negozio eredu berri bati, aipatzen genuen, eraiki hori, baina hor gurean ere, Unai Fernandez Betoño arkitektoak ere esaten zuen, hor nola ibiltzen diren jokoan, epeekin eta alakoekin, eta orain ikusita aurreka hori hau badagola, denok diruan duen orok, denok nahiko dute salto egin alako zerbaitera. Ikusiko deu, eske...
Pixkat, realitate gordina bizi duguna da, eta zakit. Oso gordina, nik gainea, eta ez gazteek bakarrik, ne inguruen tokatzen nahi zeitelako, ez? Jadin batekin daonak, edo, batek, ez dakit bizitza aldatu dula, ez? Edo banandu badala, edo oso egoera gordinak bizitzen nahi da jendea. Eta batetik ez dagolako, baina ez dagona oso garestia dalako. Eta betikoa da, ez? Azkenean etxe bat eguitzeko aukera daukanak dirua behar du. Eta, pixkat nik uste urte asko diala gainera. Mekanismo batzuk aldatzen ditugu, baina beraren inguruan gabiltza beti, ez? Eta horre, soluzioak ez dakit, nondik jo behar du, baina hau ez da bidea gintzat. Pixkat ez dakit, horre ere, pentsatzera edo ematen du pixkatzen zu orokor batean hau ikusita, bizitzan, hor gurasoek beti esaten digute, aurreztu. Nun gelditzen da helburu hau, eta gero langilea izan arren, baina langile pobreak garela. Gero eta pobreagoak, eta horrezteko, irabazien bat euki behar duzu, ez? Eta horregun horretarako ere oso bizitza dagoen bezala oso zaila aurreztea. Bai, zaila dago aurreztean kontzeptu aurra eramatea. Goizeko 9:00 heldu garela azken ordukoen berri ere jaso berra dugu. Jon Telleria, egunon berriro. Getxo egunon daizuela guztioi, egun erabakigarria Frantziako asambladan gaur, berriro ere gobernu buru izendatu berritan, Sebastien Lecornu bertara joatekotan delako bere gobernu programa edo asmo edo gidalerro nagusiak aurkeztera. Bigarren saiakera egingo du beraz Lecornu gobernu berria osatuta, baina aurrera egiteko itxuran dirigabe zaila baitirudi asamblearen babesa izatea. Astearte goiz honetako bileraren ostean, arratsaldean asamblean izango da lehen ministroa. Itzordu honen atarian, egonkortasunerako deia Emmanuel Macron, Errepublikako presidenteak beste alderdiei egin die. Le devoir de tous, c'est d'œuvrer à la stabilité. C'est pas de faire des paris sur l'instabilité. Lehenbizi, Joantzoa Bairuren gobernua eta ondoren Lecornurena behera bota duten diputatuei egotzi die Macronek Frantziako politikak bizi duen ezegonkortasun egoera. Les forces politiques qui ont décidé la censure de François Bayrou et les forces politiques qui ont joué la déstabilisation de Sébastien Lecornu sont les seuls responsables de ce désordre. Alderdi sozialista da oraingoz bere posizio erabat argitu ez duena ultraeskuinak aurreratu baitu zentsura mozioa aurkeztuko duela exekutibo honen aurka eta gauza bera egingo du Frantzia intsumituak ere. Ezkerreko alderdiek egoeraren arduradun Macron bera jo dute. Ezkerrak hauteskundeak irabaziarren honi gobernua osatzeko aukera ukatzen jarraitzen duelako Errepublikako presidenteak. Lecornuren berrizendapena ezagutu orduko naiz irratian berretsi zuen Peio Dufo diputatu abertzaleak bere diagnostikoa. Arazoa Macron da. Sinesgarritasuna galdua du berak eta Emmanuel Macron oraindik gehiago. Azkenean arazo nagusia ez da bera berriz izendatua izaitea baizik eta izendatzen duen pertsonak berak. Eta Euskal Herrian Palestinarekiko elkartasunez lan uzte deialdiaren bezperan gaude, horren arira laukako gobernuak gutxieneko zerbitzuak ezarri ditu, oro har 130 ingurukoak izango dira, ospitaletan jai egun baten antzeko jarduna bermatu beharko dute zerbitzu publikoek. Informazio praktikoari dagokionez, errepidetan pare bat puntu adierazgarri batetik Gipuzkoa eta Lapurdi arteko muga horretan, esango dugu goizean goiz arazoak izan direla, mugan bertan izandako istripu baten ondorioz AP8 itxi egin behar izan dutelako Donostiarantz eta N121 errepidetik bideratu dutelako trafikoa. Une honetan errepide hori irekita dago eta naiz eta trafiko ugari dagoen ez dirudi autoilara luzeri dagoenik Donostiarantz, baina orain bestaldenuntz, Baionarantz daude orain autoilarak, izan ere hor Zaisako irtera horretan ari dira pilatzen kamioien joan etorria eta 2 kilometrotik gorako autoilarak daude. Eta Baionako hegoaldeko sarreran ere, 5. sarrera horretatik, biribilgunea, kanborako bidea hartzen den biribilgune horretan, goizetan ohikoak izan ohi diren autoilarak ere badira, ohikoak baino luzeago izan ere, D932 errepide horretan, Barranaldera doan errepide nagusi horretan bidelanak egiten ari dira, eta Baionarantz 24 minutu arteko itxarote denbora izaten ari direlako auto gidariak. Eguraldiaren iragarpen ere jaso behar dugu Iker Ibarlutzearen eskutik.
Ezegonkortasun puntu bat izanagatik ere eguraldi atseginarekin jarraituko dugu astearte honetan ere. Goizpartean behe-lainoa agertuko da herriberan, baina goizean zehar jasoko du. Gainatzeko lekuetan erdi mailako hodeiak ostarte zabalekin tartekatuko dira eta oso eguraldi atsegina izango da. Arratsalde partean hodei gehiago agertuko da, bereziki bero hodeiak izango dira, mendikontretan garatuko dira, eta gehien bat barnealdean eta lurraldearen ekialdean, eta bertan ez da baztertu behar zaparrada isolaturen botatzea, bereziki Pirineoetan, baina orokorrean leku gehienetan ateri utziko dio eta arratsaldea atsegina izango da. Goizpartean haizea aldakor eta ahul ibiliko da, eguerditik aurrera iparraldera egingo du eta zertxoa bizituko da, bereziki lurraldearen hegoaldean, temperatura minimoek antzeko baloreetan jarrituko dute, 10 eta 15 gradu bitartean errendituz, maksimoek Kantauriar isurialdean behera egingo dute eta lurraldearen hegoaldean pitin bat gora, Kantauriar isurialdean 20 eta 23 gradu bitartean errendituko dira, eta hego isurian 22 eta 26 gradu bitartean, temperatura freskoenak kostaldean neurtuko dira, altuenak aldiz, herriberan. Eta egunaren nondik norakoak ere aipatuko ditugu, Itxaso Leon, egunon? Egunon Pelle eta egunon entzule guztiei ere, astearte honetatik bertatik, biharko egunera begira egongo gara, esaterako Gernika Palestinak prentsaurrekoa egingo duelako asteazkeneko mobilizazioen inguruan, aipatu dugu, eta sindikatuek eta bestelako eragileek ere lan uztei buruz esan dezaketenarekin adi ibiliko gara. Kontu gehiago politikarekin hasiko gara, asteko esatea Belateko tunelen inguruko ikerketa batzordean kontratazio mahaiko buruak deklaratuko duela gaurkoan, Bilbon bertako EH Bilduk hainbat proposamen eramango ditu udaleko osoko bilkurara etxebizitza eskubidea bermatzeko. Lakuako Gobernu Kontseiluaren ostean prentsaurrekoan agertuko dira Maria Ubarretxena, Alberto Martinez eta Nerea Melgosa, eta Imanol Pradales Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako lehendakariak bitartean IBM Quantum System 2 Europa deritzon lehen ordenagailua inauguratuko du. Eta Frantzian bestalde Lekornuk bere programa aurkeztuko du Batzar Nazionalean arratsaldean. Aipatzeko moduko beste aurre ikuspen bat, Iruñan Guardia Zibilak erakustaldia egingo duela goizeko 10:00 aurrera bere patroiaren ospakizuna aitzaki hartuta. Gainera Donostian Zero Pobrezia plataformak pobrezia eta bazterkeriaren aurkako astea delata antolatu dituen manifestua eta ekitaldiak aurkeztuko ditu. Ekonomia gaietan Labek heldu eta pentsiodunen Batzar Nazionala egingo du eta bestalde Nafarroako Steilas, Lab, Comisiones Obreras eta ELA sindikatuek lanbide heziketari buruzko mahai sektorialaren balorazioa egingo dute Hezkuntza Departamentuan bilera amaitustean. Kiroletan pare bat aipamen, alde batetik esan dezakegu astearte honetan Bilbao Basketek Peristeriren aurka jokatuko duela, Bidasoak Potaisa Aturdaren aurka eta zestapuntan Winter Serieseko aurkezpena egingo dutela Lagako Hondartzan goizeko 11:00 Kulturgaiekin amaituko dugu, Martxelo Otamendiri buruzko liburu aurkeztuko du gaur Elkarrek eta gainera Mandasko Duke Aretoak Amaia Telleriaren aurpegiak eleberriaren aurkezpena hartuko du, eta amaitzeko Bilboko Guggenheim Museoan Maria Elena Vieira da Silvaren erakusketaren aurkezpena jarraituko dugu. Badiadi, izango bera guzti horietaz. Eskerrik asko Itxaso. Gero arte Pelle. Informazioaren aria. Burdindegi honek makineria profesionalen aukera handia dauka. Kalitate altuko osagarriak eta aholkularitza benetako espezialistengandik. Alkain Hondarribia eta Alkain Astigarraga. Erantzunik profesionalena hauetan ere bai. Iturdindegia, laneko arropa, pintura, eraikuntza materialak. Bai, Alkainen! Bertso saio berezia, Lugaritz Kulturretxean. Demokrazia edo showkrazia. Alaia Martin eta Aner Peritze bertsolariek demokraziaren krisia aztertuko dute. Humorez eta zorroztasunez, eskuin muturraren gorakadari aurre egiteko. Urriaren 16an, ostegunean, arratsaldeko 7:00. Sarrera libre, zatoz gurekin. Zero Pobrezia plataformak eta Donostia Kulturak antolatuta, pobreziaren eta bazterkeriaren aurkako astearen barruan. Euskal Herria Palestina bufanda. Eskuratu naizekin Euskal Selekzioak Palestinarekin azaroaren 15ean jokatuko duen partidarako bufanda. Eskatu naiz dendan. denda.naiz.eus. Eta etxean jasoko duzu partidaren eguna baino lehen. denda.naiz.eus. Eskatu orain. Euskal Herria Palestina. Kultura eta hizkuntza politika sailak hizkuntza politikarako sailburu ordetzak diruz lagundua.
Informazioaren aria, naiz irratian. Goizeko bederatziak eta bederatzi hementxen jarraitzen dugu, naiz irratiko informazioaren aria saioko analisi mailan, gaurkoan zuzendarien txanda da, Ainhoa Jauregi eta Magoia Mujikarekin, eta bederatzietan nabarmendu dugu. Eta egunean zehar seguru asko nabarmenduko dugu, biharko lanuzteak deituak daudela, Ramiro González ere esan du, ez duela, lanuzte orokor deialdiarekin bat egingo, egun horretan ez da plenorik egongo, Arabako batzar nagusietan, eta esan du bere bulegoan lanean izango dela. Más allá de los gestos simbólicos y el no celebrar el pleno de Juntas Generales es un gesto simbólico, creo que el trabajo también es una buena manera de solucionar los problemas y de enfrentarse a situaciones como esta. Hori, lanuzte orokorrari dagokion posizio bat, eta kontsultatu nahi dugu, zuekin, pixkatea ea zer aurre ikusten duzuen, lanuzte orokor honen baitan ikusita mobilizazio jendetsuak egon direla orain artean Palestinarekiko sustenguz, aurre ikusi daiteke ere, deialdi esanguratsuak izango direla, biharkoak. Espero dezagun, ez, ala izatea. Egia da, entzuten dana kanpoan, ez, badirudi, orain bake prozesu honek, eta atera behar dugu berdin, nik uste noski atera behar dela oraindik egoera daun bezala dalako, baina bai, irutzen zait, hoi hartzuna eukiko dula, ikusten nahi galako, ez, batez ere azken txampa hontan, gizartea oso sensibilizatu da daula, ez, Gazan gertatzen ari danarekin, Palestinan oroar, eta bada, nik uste importantea dela, ez, herritar bezala gizarteak giharra erakustea, eta ikustareztea kalean, gauzak aldatu behar diala, eta gauzak aldatzeko pulso bat badaukala herritarrak, naiz eta EAJak esan duen, ez dula babesten ekonomiaren kontra di joan gauza badalako, eta, olako protestek, zuzen, eragin bat euki nahi du, ez, kalean, enpresatan, eta, nik bai dudan da honaren zat, esango nuke, importantea dela bihar, ez, lan usteak egitea ego Euskal Herri guztien, ez? Hasieratik egin zuten aipamen hori, ez zutela bestuko ekonomian kontra, protesta batek beti eragin behar ditu ondorioak, bestela ez du zentzurik. Eta nik espero dut, eta nik uste atxikimendu handia egongo dela. Orain arte egon da, ikusitu baita ere ikasleak kalean, oso adin ezberdinetako jendea, eta nik uste gizartea oso sensibilizatua dagola, eta naiz eta bake prozesu hau edo hasidan, ni nahiko zurtzia zartuko nuke, lehenengo fase batean gaude, eta oraindik justu igual gainera indar gehiago egiteko, edo presio pixka bat egiteko, nik uste denak kalean egon behar degula bihar. Horre hain zuzen, entzun dugu, Ramirezen ikuspuntua, eta horre izaten da ere, halako protestaen proposamenak egiten direnean, pixkat ideia orokor bat edo ezakit ideia antzu edo izan daiteken, pentsatu daiteke, eta nik eten egiten badin badut, hemendik milaka kilometrotara gertatzen den gauza bati buruz, zer hobekuntza jarriko du ezakit? Piskat ere, zer esango zenukete alako jarrera hoiei buruz? Batetik gertatzen, gure etxetik urruti dirudin gauza bat da, baina ez da bain urruti, eta gainera kontuatzen egian nora gara bazan, gizarte honek eta gerra gizarte honek, eta hori zuzenean guri irutzek guri eragiten degula hori bat. Eta bestetik iruditzen zait, beraientzat, palestinarrentzat ere oso importantea dela munduan zehar gertatzen ari diren atxikimendu eta protestak. Beraientzat guk uste duguna, baina garrantzitsuagoa da ikustea beraiekin gaudela. Eta horrek ematen die auspoa, ez? Eta nik uste, elkartasuna adieraztea, ez? Gu bezalakoak dian herritarrekin, eta zapalketa, urte askotako zapalketa bizi duten herritarrekin, hori gizarte bezala zerbait esaten dula gure alde. Gustatuko litzaiguke guri ere zerbait pasako balitz hemen munduak guri laguntza hori ematea, ez? Eta uste hor jarri behar dugula
guk beraien azalean jarri beharko genukela, ez? Bai, guztiz ados. Nik uste dela elkartasuna erakusteko modu bat, eta batzutan ere nazioartean horrelako presioak egitea ere igual azkartu du bake prozesu hau ez dakit edo dena zen orkestatu, baina nazioartean egon danean ja horrelako kalean horrelako mugimenduak egon dianean, horrek ere behartzen ditu aurrera pauso batzuk ematea politikaria eta gehien bat hori, elkartasuna alderantziz ere guri gustatuko litzaigukelako babes hori sentitzea. Horre, gu ere, grebari, lanuzte orokorraren bueltan ere pentsatzen ari gara, hor noski, alako ekimen batek eguneroko jardunean eragina du, murrizketak ere egote ohiko da, ez dakit Hamaika telebistan edo berrian nola nabarituko da laneten hori. Azkenean guk langileok 7 ordutako jarduna daukagu eta 7 horietatik 3 gelituko ditugu, beraz, 3 ordu horietan lan egin ez dugun hori nabarituko da. Produktuan seguru nabarituko dela, eta bai webunean eta bai paperean, azteko biharko egunak murriztuko du agenda, baina guk ere murriztu eraziko dugu dagoen agenda hori, ez? Ez bada protestak kurritzea, eta horrek ja biharko webunea eta etziko papera dudarik gabe diferente izango da, eta hori erakustaraziko dugu gainera. Hamaika telebistan ere nabarmenduko da, ekoizpenak jaitsiko dula, baina egia da guk ere zerbitzu minimo edo esaten dana egingo degula, eta batipat hori guk ikusentzunezkoak izan da, justu protestak markatu. Daudenean egongo dialako lanean, kubritza jongo dialako, kalera irtengo dialako. Bizeko behatzeak eta laurden pasata, eta entxiki bat ere egingo dugu. Larun bat eta igande goizetan, gure musikaren garaia da. Euskal klasikoak naiz irratian. Sara Iriarteren konpainian goizeko 6etan hasi, eta 2 orduz Euskal klasikorik onenak. Naiz irratian, Euskal klasikoak. Euskal klasikoak. Euskal Herria Palestina bufanda. Eskuratu naizekin Euskal Selekzioak Palestinarekin azaroaren 15ean jokatuko duen partidarako bufanda. Eskatu naiz dendan, denda.naiz.eus. Eta etxean jasoko duzu partidaren eguna baino lehen. denda.naiz.eus. Eskatu orain, Euskal Herria Palestina. Zara konturatzen, iaia, noiz datorren aldaketa, bateria batetik, organiko gotik, elektronikora pasatzen dira. Eguerditan irekitzen dugu musikariako mikrofonoa. Euskal musika eszenaren berritasunak ardatz. Kaixo, Fermin. Opa, kaixo. Aritzartola, Gabon. Kaixo, Gabon. Bide Hernando Muñoz, Inigo Etxarresistiaga. Gabon. Gabon. Aurkezpen berezirik ez du behar, baina aurkeztuko dugu Ruper Ordorika. Hemen daukagu gurekin. Gabon, Ruper, zer moduz? Ondo, eskerrik asko. Josuna Arakistain, eguerdion. Kaixo, eguerdion. Zer moduz zaude? Osondo? Bai, egualdi honekin, eta kantu berri xateratzen, eta... Bai, ez da. Bai, dena ondo. Anari Alberdi Santesteban, azkoitiarra, eta hemen daukaguna. Kaixo, Anari, zer moduz? Kaixo, ondo. Eta gauero, 10:00 aurrera, musikarien lanei behar duten tartea eskaintzen diegu. Musikaria, egunero, eguerdiko 12 eta laurdenetan, eta gaueko 10:00. Naiz irratia.
Informazioaren aria. Aste honetan, egun esanguratsua biziko du Donostiak, 10 urteko ibilbidearen ostean agur esango dio alkatetzari Eneko Goia alkateak eta azken agerraldia hiriaren egoerari buruzko eztabaidan burutuko du. Balantzerako eta hiriaren etorkizuna hitz egiteko eguna izango da eta bi esparru hauetan ere sakondu nahi dugu goiz honetan. Aurretiaz, etxeko lanak egin nahi ditugu eta horretarako gurekin da Juan Carlos Izagirre Donostiako EH Bilduko bozeramaile. Egunon. Egunon. Bueno, ostegun honetan alkatetzari agur esango dio Eneko Goiak. Espero zen alakorik? Ez, sorpresa bat izan da, denontzat, eta ni uste behinta berriz izan dut egun hauetan. Honek aitortzen duela modelo baten porrota, eta aitortzen du, kontuatu diela aldaketa batzu behar dituztela, baina kurioso izan da aldaketa horiek gauzatu dienean lehenengo hitza izan dela, bai alkatearen aldetik eta bai Jon Izaustiren aldetik, urrungo alkate izango dena, dena berdin jarrituko dula, eta ez duela inongo asmori gauzak aldatzeko. Beraz, pertsonak aldatzen dira, baina modeloa eta politika egiteko moduak ez dira aldatzen. Horre, hautetsi bezala, atentzio ditu duen elementuetako bat ere bada, usteko unea izan dela, legegintzaldiaren erdia, hor, galdetu izan bagenu hauteskunde kanpainan alako zerbait gertatuko zenik, erantzun guztiak izango ziren ez, hori pentsa ezina da, zakitzuk hautetsi bezala nola ikusten duzu hori? Bueno, batzuk pentsatu dutela, Eneko Goia ez dagoela ondo ikusia hirian, eta etzaiela komeni elektoralki gehiago mantentzea, eta orain dela momentua aldaketa hori egiteko. Gero, asmatu dira bestelako teoriak, 10 urteko zikloak eta horrelakoak, baina nik uste benetan atzetik dagoena da kalkulu elektoral bat eta interes partidista bat. Gaina aukeratu du legealdiaren erdian, baina kuriosoa izan da ere aukeratu dula ostegunean dimitituko dula guztiz, eta osteguna da hiriaren egoera aztertzeko pleno bat, urtean behin egiten dana, eta nahiko polita izaten dena, ikusteko bakoitzak nola ikusten duen hiria eta ze erronkak identifikatzen dituen eta ze irtenbideak edo planteatzen dituen. Protagonismoa bestelako izangoa, baina gu gure lan egingo dugu ostegunean noski. Horri buruz ere galdetu beharra dugu, ostegunerako bereziki balantzerako eguna izango da, nolako balantzea egingo zenuke legegintzaldiaren orain artekoaz? Nik uste, balantzea egiteakoan, diagnostiko bat egiteakoan, nimeiko izan da diagnostiko hitza gustatzen zait, oso importante dela diagnostikoa zorrotza izatea, eta fina eta zintzo izatea. Eta espada horrela egiten, hortik aurre atatzen erabakitzen dien gauzak, ez dira egokienak izaten. Eta nik uste balantzea dela batez ere politika egiteko modu bat azarretu induela, hiritarrak, eta politika egiteko modu hori dela erabakitzea bizkarremanez hiritarrei, entzun gabe herritarrei, eta gainetik oso larria dena, bere desagostasuna adierazten dutenean, bere azarrea azaltzen dutenean, herrita egiten zaiela gobernuen aldetik. Eta nik uste horrek ekarri dula azken finean erabaki hau hartzea. Eta pertzepzioa orokorrean nik uste oso urriti dagoela gobernuak deskribatzen duen errelatotik Donostiarra sentitzen duen hortatik, ez? Ze azken finean, ni uste percepzio orokorra dela utzi egin zaiela sektore batzuei hiria eraikitzen, eta utzi zaiela sektore konkretu batzuei, interes pribatua dituztenei. Bai funtzputreak, bai konstruktorak, bai sektore turistikoa edo ostalaritzakoa. Eta gehiago indala hiri bat begira kanpora, Donostiarrek ditugun beharrei erantzunez baino.
Eta horren balantzea da, gaizkin dituzue gauzak, eta irekitzen nahi zeaten hiri hori, etzaio gustatzen donostiarrari. Eta esango zenuke, eraikitze uste horretan, horren ondorietako bat izan daitekeela Donostiak bere hiri gisa edo herri gisa duen esentzia galdu duela? Pixkanaka bai, nola ez. Aurreko batean batek izate zigun poliki bihurtzen egiela donostiari gabeko donostiarrak. Hau da, desitxuratzen da, gure izaera, nortasuna, paisaje soziala, kulturala, linguistikoa, gure bizitzeko modua, eta egiten dutena da pixkat homogeneizatu Donostia, beste Europako hirierekin, ez? Eta ni uste oso importantea dela, bakoitzak bere izaerari eustea eta gustoa bizitzea bizidan lekuan. Eta aukerak izatea, bere bizi proiektuak eta atzeko berian, bere egiteko moduekin. Eta hori desagertzen ari da. Eta hori percepzio baino gehiago da. Ni uste kuriosua da esaten dutenian, udaletxeak enkarratutako inkestetan, unibertsitateari, 10-8 donostiarrek esaten dutela, ez diala parte zaharra juten, ez dutelako ja identifikatzen parte zaharra beak bizi izan dutenekin. Alkateak erantzutea, bere jakingo dute, baina horrela Donostiaren mina besteik ez diete egiten, aitortu beharrean kezka hori badagoela eta zerbaitatik izango dela, ez? Eta hori gertatzen nahi da, auzo batzutan, baina poliki zabaltzen da hiri guztia. Horre, osteguna balantze eguna ez ezik izango da ere, egin beharrak zerrendatzeko eguna, EH Bilduk zer nolako lanak proposatuko ditu? Bai, guk egin diren hoiek, beak esaten dituzte 15-etik hona gauza asko indiala, esaten dute ere 15an hiria kolapsatuta zeola eta etzala ezer egin aurreko legealdian, gezurra da, beak indako gauza asko eta asko 11-15an intzian eta jarripen bat eman diete, batzutan desbideratzen hartutako bidea, beste batzutan aparkatu zituzten proiektuak, eta orain egin beharrekoak nik uste diala rekuperatu egiteko moduak, hau da, hiritarrei lekua eman, entzun herritarrei, erabakitzeko gunetan jarri, herritarrekin egon, bulegoak ireki, baina era berean ere gobernua eta udaletxea kalera atera. Eta beti adibide berrina jartzen dut, baina behar da gobernu bat, herritarrekin erabakigunetan badakina adostasunak lortzen, baina beste aldetik badakina, metaforikoki, katiuska jarri, eta joaten auzo batea beharrezkoa denean, ez? Nik uste, badaudela identifikatua gai batzuk, egin behar diena aurre, eta aurre egin behar dia alternatiba sendoak eta ausartekin. Turismoa, etxe bizitza, mugikortasuna, politika sozialak, seguritatea, hiritarrei udaletxea ireki eta tramite administratiboak errastu, horrekin ere oso azarre daude, eta hoiei erantzuna emateko, lehenengo pausua da, jakin zer egin da orain arte, balorazio zintzo bat egin, eta ikusi zertan hobetu daitekin. Eta, hasi gaitezke, banaka hoiekin, EH Bilduk baditu proposamen hoiek, egingarria dianak, faktible dianak, egiten dienak kasu askotan beste hirietan, eta oraingo gobernu honek, egin nahi ez ditunak, akaso oso eroso sentitzea lako orain arte egindakoarekin, eta interes konkreto batzuei oso ondo dijoak ileako. Aurre ikusten da, kaso urriak 29-rako errelebo horretan, Jon Insausti izango da ondorengo alkatea, hori argiago dago. Ez dakit, espero duzu, aldarrikapen eta eskaera horiekin bat egitea? Ez, triste balimada, ere ez, ze lehenengo hitzak bota zitunak, izan zanean, aukeratu izan zala, enekoaren ondorengo izatea, izan zan, bai modeloa, eta bai programa, eta bai egiteko moduakin, jarraitzeko asmoa zaukala. Orduan, aurretik esan dudana, ez?
hau ez da zein jarriko duten hor, baizik eta ze borondatea dagoen gauzak aldatzeko. Eta hiri honetan gauzak aldatzeko, norabidea zuzentzeko, eta benetan Donostiarrentzako Donosti bat eraikitzeko, gobernu aldaketa bada, behar da, eta lidergoa gobernu horrena EH Bilduren izango da. Hoi, ala da, eta ni uste herritar gehienek badakitela. Horre baita ere, atzoko albiste izan zen, Gorosa auzoko Maria Immaculada komentu eta hezkuntza zentroa, 2 hotel eta 200 plazako lurra azpiko aparkalekoa bihurtzeko aukera dagoela, zer espero duzu honi buruz? Hau da beste jokaldi bat, nola egiten duten orengo agintari horiek politika ez, gauza bat esan eta kontrakua egin. Eta beti erantzunez interes konkretu batzuei eta hoiei mesederako. Eta gaina opazia de guztiarekin. Hau ere jakin da, ez zuzenian bereiek izan dutelako, baino datu objektiboa da, leku saturatu batean, esan zutenian hotel gehiago ezingo zela egin, babesa D kategorikoa denian gainea ezinezkoa guztiz, salbuespe batzuk utzi zituzten ere, gu ados ez gaude horrekin, baino kasu honetan ezinezkoa da egitea, baino ari dira maniobra bat egin nahian, nola aldatu gauzak 2 hotel hauei bide emateko. Hoi uste dela nahiko ejemplo garbila, nola gobernatu daiteken gure ustez modu maltzur batekin eta herritarrak engainatu nahian, eta horren aurka edo beste modeloa gu defenditzen deuna da, zintzotasuna, gertutasuna, gardentasuna, herritarre jakin dezatela, eta esaten dezuna, beteko ezula konfiantza guztia auki izatela herritarrek, eta ez beti deskonfiantzarekin ikusten dutelako gauza bat esaten dutela, baina kontrakoa egiten dutela. Ezakitor, aipatu genituen ere beste adibide batzuk hotelen bueltan, Nobu hotelak bereak izan zituen, normaltasunez dihardu egun, moratoria hori ere bai, horretan salbuespenarekin historikoetan, badaude oraindik ere bai, moratoria ezarri horretik emandak gelditu ziren baimenak, espero litekena da hiriaren garapen turistikoa azten joatea ondorengo urteretan? Hombre, gobernu aldaketa bat egongoa, hemen nik urte eta erdia, seguruna, eta orduan gauzak aldatuko dira. Bitartian ozen gauza ikusi ezakegu, ikusten egian bezala xe. Kontutan hartu behar dugu, bere diskurtzoan, harritzekoa balimada ere, alkateak esaten duela, nola kudeatu duen turismoa Donostia, dala aintzindari eta eredugarria. Eta gaina, badirudi sinistuta esaten duela, eta ez da konturatzen, jendeak esaten duna guztiz kontrakua dela. Baina jendeak esaten du gainea eta jasotzen da udal gobernua berak enkarratutako ikerketetan. Hor dago distantzi izugarria, ze percepzioa dakan gobernuak eta ze percepzioa duten herritarrek. Gu gobernuan onginan, 11-15, egila da 3 hotel berri intziala, motibo konkreto batzungatik eta modu gure ustez oso gokilarekin eta herritarrekin adostuta, Ilosian 6,8 edo lo egiteko plazak Donostian, baina eskamar urte hauetan ja 160 gora egin dute. Eta hori errealitate bada. Eta horrek erantzuten dio sektore baten interesei. Alkateak esaten duenean modu eredugarrian gestionatu dala turismoa Donostian, esaten du nik erentzun dut, kongreso batzutan, jardunaldi batzutan, jende batek esaten duelako hori. Baina begiratzen badezu, kongresu horiek eta jende horrek lan egiten du sektore turistikoan. Nola ez du esango oso ondo egin duela Donostian, gauzak egin direnean, beraiei mesede egiteko. Kontutan hartu gabe, hazkunde deskontrolatu horrek, zer eragin negatiboa eduki duen hirian. Orduan, espero ezakegu zein gauza urte eta erdi honetan, baina lehen esan dudanean, hemen aldaketa bat etorriko da, eta hori ere kontrolatuko da, bere garaian kontrolatu zen bezala, eta presio handiarekin orduan ere, 2016 gainean genuen, orduan ematezun hotelak inbertziela bai ala bai asko, eta lortu genuen frenatzea, borondate politiko bat zegoelako, ez usteko sektore horri
kontrola hartzen hiriaren garapenen. Betxatzen dut, kontrol hartze hori aski konplexo izan beharko duela, ze hasiz gero dagoeneko emanak zeuden baimenak bertan bera uzten edo gelditzen, aurpegiratuko dutena da, dagoeneko baimena zegon, kalte bat egin didazu, konpentsazio ekonomikoa eskatzen zaio udalari, prebarikazioak eta alakoak, eta zalaparta iturri ere bihurtzen dira hauek. Ezakit zein da teknika? Ze gui tokatu zitzaigun, horrelakoak egin behar izatea, eta erresa danik ez du inokre esaten, baino borondate politiko aukitzea da, lehenengo urratsa. Eta hoi espadago, gainontzeko guztik alperri daude. Guk ikusten deuta datu badauka oso importantea, eta da nazioart artean aitortuta dago, hiri batean dauden plaza guztilo egiteko 10% baino gehiago baldin maila turistentzako gehiagia da. Donostian auzo batzuk 25, 30 plaza baino gehiago dituzte horretara dedikatuak. Donosti guztian 9,9 izan, orain dela 6 bat hilabete, ja 10,10 pasa dugu. Horri helduta, gu garbi daukagu, badaukagula aukerak, esateko, momentu honetan gainditu dugu marra, eta ezin da gehiago egin. Eta orduan, hau dana frenatu inbehar dugu, hausnartu inbehar dugu, zenolako turismoa nahi dugu, zenolako eskaintzak egin behar dian, eta horren arabera erabakiak hartu. Ongustet horti jo behar dela. Eta geho, egila da, egoera diferentea dela, ze momentutan dauden baimena batzuk lehendik emanak edo ez, aipatu esun kasua, gorrosekua, eman gabe dago, eta trampa egin nahian dabiltza batzuk eman ahal izateko, beak esandakoaren aurka, hoi erresagoa da, gelditzea, esan batearekin niko ezu. Eta gero dago, pisu turistikoena, adibidez. Pisu turistikoak bere garaian lortu genuen jarduera ekonomiko bezala konsideratzea, eta horren ondorioz lehen solairuan bakarrik iriki zitezken, momentu honetan, ni ustet, joera dala eta euki behar deu garbi danok, etxe bizitza behar dutela izan bizitzeko eta jarduera ekonomiko guztik aldala kenduin behar diala etxe bizitzetatik. Hoi, por ejemplo, horretan egiten da, dentistak, edo notarioak, edo horlako bulegoak eskaintzen nahi dia lokaletara jetxi, lokalak berpisteko eta eraberean etxe bizitzeko usteko. Eta gu pentsatzen dugu, ereikitako pisu turistiko horiek badaudela aukerak izten joateko. Eta hortarako ere, ze baimena dituzten, ze kaduzidadea duten, kaduzidadea baldima dituzte nola egin ez berritzeko baimen hori, aldaketa batzuk beharko dira, legalak ere, gauzak ez dira arrexak izaten, baina instituzio guztiak batera joan ezkeo eta garbi eukizkeo zindan helburua, egin daitezke gauzak. Helburua balima da, sektore hauei utzi egiten, ezingo da gelditu. Horre baita ere, iragarri zen berriki alokairuen mugen inguruko datuak, tentsio ere muen izendapenen bueltan, eta epe laburreko ondoriak ere izan dira, iraupen luzeko alokairua 47 murriztu dela, eta denboraldiko 10 hasi, bereziki denboraldiko alokairuak legearen baitan apur bat solte gelditu direlako. Ez dakit, espero duzu denborak aurrera ginala, ondorioak legearen tentsio ere izendapenen ondoriako betzen joatea, edota neurri gehiago beharko dira? Neurri asko behar dira, ze faktore asko eragiten dute arazo honetan, baino neurri ausartak eta berria behar dira. Eman genitun 21 proposamen pleno batea, pleno monografiko bat deitu genuen, PNV denen aurka bozkatu zuen, eta denek zian egingarriak, berriak, eta eragina izango zutenak. Guk usten dugu, hiri tensionatua izendatzeak bentaja dituela, egila da iruzurrerako aukera beti daudela ere, eta iruzurra kontrolatu behar da, eta zigorra edo jarri behar da, baina beragina izango du, ondo inizkeo gauzak. Baina dago beste bak, oso asko kezkatzen gaitu nago, etxe bizitzarekin garbi daukau bi frentetan inbiar dela lana. Erekin berri jakin beharko ja, bai, baina egin behar da lan ere ereikitako lekuetan. Bai, merkaturatzeko
etxe utzak, lehen esan dudan bezala beste jardura ekonomika dituztenak bihurtu etxe bizitza berriz. Eta baita ere, iristen danean, izen konkreto bat esan behar, baina iristen danean konstruktora bat edo fondo bat, eta erikitzitu nean 40 etxe bizitza luxuskoak, aukera daude legalki esateko, erosi ezu hori, ezin izan dut egin ezer horren aurka, egin daiteke, fondoak jarri esko publikoak ere, baina ezin izan dut egin ezer horren aurka, baina 40 etxe bizitzatze horietatik, 15 babestuak izango ja. Eta bestia salduko dituzu 2 milioitan, baina hauek prezio tasatuetan. Hoi, egin daiteke. Eta lortuko zenuke, etxe bizitza babestuak euki, auzo batzutan, nun momentu honetan, ezinezkoa da etxe bizitza berria egitea. Baina etxe bizitza berrietan ere, orain, jotzen ari dira, kontuatu dialako, diskurtsoarekin, zintzala aurrea egin, etxe bizitza babestuak egin dituztela. Tasatuak. Eta lortuko dutena, lortzen nahi diaia, da, tasatua prezio maksimoetara eraman, inoiz ikusi zitugunak Donostian, 400.000 euro inguru, ja ez da prezio erresa jende askorentzako. Gaina saldu nahi dute, de hecho superfiziari gabe, hau da, lurra, hainbeste kostatu zaizuna, salduz, etxea erosten duten nahi, eta orduan lur publikoa ja ez da izango. Eta gaina ez duek kontemplatzen formula bat Europan leku askotan egiten dena eta soluzioa izan daitekena. Eta da, etxebizitza sozialetik aparte tasatuak ere alokairuan jarri. Eta alokairuan irizpide batekin. Eta da, hor biziko dien familiak bere soldataen 35% baino gehiago ez ordaintzea inoiz. Hau da, 1.000 euro ingresatzen dunak, 350, 2.000 ingresatzen ditunak, asko jota, 700. Eta gainea, kontrol bateraman, hoi aldatzen balimada, alokairuen prezio aldatzeko. Soldata o paruan gehitzen balimada familikoren bat, soldata jetxingoa. Eta momentu batian, merkatu librea jun behar balimadu, merkatu libre hori, iritentzionatuaren izendapenean eta 2023ko etxebizitzaren legearen arabera, aurkitu ezala merkatu bat ere kontrolatua. Horrelakoak behar dira. Ez du balio plantatzen duten bezala betikoa egitea eta jakin da betiko horrek ekarri gaitula egoera honetana. Pentsatuz aldaketa horiek behar direla, neurri horiek erregulatzea behar dela, edota zuk aipatu duzun gobernu aldaketa behar dela. Ezakit, pentsatzen dut akaso ezakit, EH Bildurentzat edo, akaso hiriak bizi duen eraldaketagatikan geroz eta zailagoa izan beharko lukela. Hau da, hirian errenta dutenak geroz eta gehiago baldin badira, erregularizazioen aurka daudenak gehiago izan badira, noski, goi klasetako jendeak etorriko dira Donostiara bizitzera, eta herritar herrikoia dena beste leku batera joango da Donostia utziz. Zakit, ikusita joera hori, egongo balitze Donostiako demografian, EH Bilduk zailago izango luke gobernura heltzeko? Bueno, baina hori da planteamentu bat aurre ikusita eliteak aginduko gula eta elitearentzako egingo ala iria. Baina zenentzako nahi dugu iria. Guk usten dugu inbiarra denontzako. Eta aipatu behar gauza bat aipatzen ez dana. Adibidez, esaten danean, etxe tasatuak egin dituztela, baina salduz, lurra eta guztiz, prezio oso altuan tasatu izateko, baina klase ertainari erantzun bat emateko, astutzen nahi zaigu, hemen momentu honetan 20.000 pertsona ero diala migranteak, eta horietako asko eta asko diala momentu honetan gela batean bizitzen dianak, 500 euro patuta gela batengatik, 10 bizeme alabakin adibidez. Hoiri, ez dugu behiratu behar ere, ze egin behar ditu, politika sektario batzuk, konkretuki pertsona batzuentzako pentsatu gabe hiritar mota asko daudela Donostian, horratik izaten dugu. Jarri ezagun alokairuak, bakoitzak kobratzeunakin, aukera izango ditunak ordaintzeko, eta sobratuko zaiona dirua, bizitzeko
aldan ondoen bizitzeko. Beste gauza bada soldatak eta sartu daitezke gai horretan, baina horregatik handiot, pertsona guzti horiek alboratuak gelditzen baldin badira, azkenan beraien soluzio bakarra izango da bestelako herrietara joatea, eta beraien lekua Donostian hartuko dute, patrika zabalagoa dutenek, eta patrika zabalagoa dutenek ez dakit, EH Bildurengan bere burua islatu ikusiko duen. Bueno, nik uste EH Bildu defenditzen proiektua geota jende gehiagoz defenditzen dula, eta oso anitza dela EH Bildurekin bat egiten duen jende motak. Baina egila da, hiria behar dela hiritar guztiengan pentsatuz. Eta ezin dezula, zure aspirazioa ezin dula izan, batzuentzat bakarrik izatea. Kasu honetan, urte hauetan egin dana da, elite batentzat bai, baina batez ere espekulatzeko hiri bat. Ni uste negozio egiteko hiriare bihurtu dala. Ikusi besteik ez dago, nazioarteko aldizkari finantziario batzutan, gomendio badala momentu honetan Donostia etxe bizitza erostea. Inbertsio seguru bezala. 2 milioi patutare, konfiantza guztiarekin, 2 milioi eta erdi balioko gula horrek. Horrekin mugatu behar dago. Eta hortarako neurrik ausartak hartu behar dia, aldatu behar dia gauza asko, baita lege batzuk ere, baita aurrekontuak eta fiskalitatea eta lortzeko aurre egitea jende guzti honi, baina pentsatu dezagun irritar mota asko dagoela eta denek dutela eskubidea Donostien bizitzeko eta duin bizitzeko. Baita ere gustatuko leitzeake gastronomia hitz egitea, hilako gehian aurkeztuko da Manteoko Baskulinari Zenterren egoitza berria. Zer espero duzu erekin honetaz eta zer gertatuko da kexa adirazi duten bizilagunekin? Guk esaten dugu beti hartzen danien erabakiat gobernu batean oso garbi eduki behar dela zer aportatuko dion proiektu horrek herriari. Euskal Herri mailan, okazu honetan Donostia mailan. Gu jakin genunean asmo hori zegoela, hitzein genuen Baskulinari Zenterreko zuzendariarekin, hitzein genuen udaletxean ere, eta esaten genien zergatik ez aprobetxatu horrelako beharra balima zuten, Donostian dauden degradatuak hainbat lekuetan, eskaintzeko lur bat eta han eraikitzeko bere sede berria. Horrekin bi gauza lortzen ditugulako. BCC ditun behar horiek, azetu nolabait, baino era berean Donostian degradatua degagoen leku bat, bizitza berri bat ematea. Auzo gune horietan eskertu ingo lukete, dia leku batzu fabrikak egon diala bere garaia, baino izten joan dia eta degradatu india, eta bizitza emango liokete, eta gaina auzo hori bizi berritzeko ere balioko luke. Orduan, iruditzen zaigu aukera galdu bat, Donostiari ekarpen orokor bat egiteko. Joan dia egitea, justu retxazo gehiago sortudan leku batea. Eta beti izaten dugu beste gauza bat, proiektua balimakazu mai gainean, inbertitu asko, dirua baino batez ere denbora, esplikatzen zein nahi dan, nundan leku egokilena, inplikatzeko herritarrak. Guk egin genunean gura postua urumean zeuden uholdeak eta saiesteko, lehenengo gauza izan zen, hau herritarrekin iten dugu, eta hola esan genien, han zeuden asamblea handi horietan, zuekin ite dugu edo ez dugu egingo. Eta inplikatu zian buru belarri. Eta hauain batzuk esaten dute, berai eskerin dela ez dakize urumean. Urumean indianak india, auzotar hoiei esker. Inplikatu zialako, erabakiak hartu behar zian lekutan, inplikatu zian plan de emergencia deitzen zana hori hobetzeko, eta inplikatu zian auzotarrekin batea lan bat egiteko eta inplikazio hori eta beria bezala sentitzeko lan horretan. Hoi dana galdu intzan modelo berri honekin azkeneko 10 urte hauetan. Eta pena bada, zatik horrek emaitza onak besteik ez du ematen. Horren, litzateke gaizki egongo, iten da nian errepasoa eta 10 urtekua, aitortza ere auzotarroiei egindako esfortzua. Eta goizeko ordu bitean 3 eta ordu asko egunetan
dedikatu dituzte bere auzoa hobetzeko nola egin behartzen erabakitzen. Ze zubilak aldatu, ze nuzabaldu ibaia, txomin berria nola egin, eta bar, eta bar. Azkenik ere, jakineko nuke hazi ikuspuntu duzun, etorkizuneko kuartel militar hori ez, militarrak ez doazela, irakurri ahal izan dugu prentxan, eta kuartel berriak eraikiko dituztela Loiolako Ipikazarraren lursaietan. Hor lehenengo gauza, orain dela 15 honon ginen arkitektura fakultatean, eitzaldi batean, eta esan ziguten gauza bat harrigarria. Etorri izan Getafeko hirigintzako zuzendaria. Eta esan zigun erosi berria zituztela defentsa ministroari, ministeritzari, lur zail bat, 200.000 metro karratukoa, hau da, Loiola baino 30.000 metro karratu gehiago, eta orandu zituztela 35 milioi. Hau da, gobernu honek patu ituna erdila baino gutxiago. Eiteko antzeko etxe bizitzako purua, eta gaina ja iten nahi dia etxe bizitzak, itxoin gabe 4-6 urte itxoin beharko janak Loiolan. Gu Loiolako operazioan esaten dugu ondo dagoela, lurroie publikoak izatea orain, udaletxearenak, publikoa bazian, udaletxearenak izatea orain, baina operazio etzalain hona izan Donostiarentzako. Haientzako bai, baina Donostiarentzako ez. Horrekin ere zarretutea, esaten dugu nian, baina eske, guantxe gertatua beste hori, bota zuen arkitektura fakultadean, gobernuko kideren babaseon tartian entzule bezala, eta hori da kritikatzen deuna. Orain, zer egingo dan hor, da importantea. Patu da, hori gaina dago, baina egin beharreko hori, lehen esan dudan bezala, adostu egin behar da horrena, Txomin, Martuten eta Loiolako jendearekin, ikusi ze gabezia dauden hor, eta aprobetxatu lur ereme hori konpentsatzeko gabezi horiek, ikusi ze beste beharra duen hirian, eta hor kokatzeko adostasun bat bilatu bertako bizilagunekin, eta etxe bizitzak iteianean lehen esan dudan bezala, aukera paregabea da, naiz eta gehiegi patu duten, etxe bizitza babestua egitea, baino alokairuan batzuk sozialak, eta beste batzuk errentaren arabera jarri behar dianak alokairuan. Beste galdera zan, zeutu zeiten jutean militarrak aldamena, gugati bakizu, junberko lukete, pixkatu urrutiago, Euskal Herritik kanpo. Bagenekin, etziala Donostiatik jungo, ez genekin, nu jarriko zan, eta badirudi, horra di joaztela, metro batzuk urrutiago, baina, hor beste gai bada, eta ni uste bere garaian ere iritsiko dala euna estiala Donostian egongo. Getafeko adibide horrek galdera berriak sortzen dizkit. Ez dakit, zer gertatzen da Donostiarekin? Espainiar gobernuak lukurreriaz jokatu du, xoxe gehiago ateratzeko edo? Nik ez da, gu bere garaian negoziatzen saiatu ginen, gai honi buruz, Madriden, saiatu ginen gauza asko ze pragmatikoagoa, urgenteagoa, zubila kuarteletakoa aldatzea, urumeak, uholdeak saiesteko, uholde guztik ila aldatu zian, eta hoi gelitu zen aldatu gabe, eta gu etziuten kasa hondilik egin, baina guk esaten deuna da, jute zean nian horrelako bat negoziatzea, kasu honetan, maiganean jarri behartzen nula, konzepto bat, eta da, zuek instituzio publikoa zeate, gu ere instituzio publikoa gea, gure gobernuek teorian gauza berrina defenditzen dute, etxe bizitza arazoari aurre egiteko etxebizitza publikoa aldan gehienen behar da, eta juntzinaten planteamentu batekin, nun 140 bakarrik izango zen publikoa, eta gainontzekoa izango zen librea. Geota etxebizitza libre gehiago, geota negozioa ondu jaua, konstruktorentzako eta sektore honentzako. Horrela normala da, gehiago eskatzea dirua. Guk hoi pentsatzen dugu. Etzala negoziatu behartzen bezala, esan ez, han etxe bizitza publikoa jungo zara dana, eta asmoa zala alokairuan jartzeko. Uain zuzendu nahian dabiltza, baino erdizka, eta esan dudan bezala leheno, etxe tasatuak prezio garestienien jartzen, lurra salduz, hainbeste patutako lurra, eta irten bideat eman gabe, benetan dizten estien Donostiarroiei ez. Horreime, guzti horiekin gelditzen gara, Juan Carlos Izagirre, eskerrik asko, goizanetan gurean izateatik. Zuei, eta urrun arte.
Naiz irratia entzuten ari zara. Bilbo aldea, 92.2. Gasteiz eta Arabako lautada, 91.5. Donosti aldea, 93.8. Gernika, 96.7. Leitza, 95.1. Bortziriak, 103.1. Urola, 91.8. Goierri, 102.2. Legazpi, 94.6. Naiz irratia. Euskal Herria Palestina bufanda. Eskuratu naizekin Euskal Selekzioak Palestinarekin azaroaren 15ean jokatuko duen partidarako bufanda. Eskatu naiz dendan. denda.naiz.eus. Eta etxean jasoko duzu partidaren eguna baino lehen. denda.naiz.eus. Eskatu orain. Euskal Herria Palestina. Bertsoak kantatu egiten dira. Entzun, irakurri, ikasi, kontatu. Askotan bertsoak direla ez dakigun bertsoak kantatzen ditugu. Bertsoak kantatu eta kontatu egiten ditugu. Kantatuak kontatu eta kontatuak kantatu. Bertso aukeraketak eskaintzea da gure asmoa. Igandero eguerdiko ordu bietan, Eli Pagolak eta Andoni Errekondok gidatuta, kontatzera noazu, naiz irratian. Informazioaren aria. Goizeko 10:05 gutxi gaurkoa arnaz luzeko elkarrizketa izan da, baina gauza askori buruz ikasteko parada ere izan dugu, eta bereziki harrigarriena, Getafekoa, ez dakit, biziki deitu dit atentzia honek, eta topatu dugu ere, horren inguruko albistea, Getafeko udalako 35 milioi euro ordainduko dizkiola defentsa ministeritzari, eta trukean 220.000 metro karratu jasoko ditula trukean, Getafeko aire ejertzituak zeukan akortalamenduari buruz, eta ez dakit, ez gara inmobiliaria sektorekoak, guk kazetaria gara, baino deigarria behintzat bada, nolatan Izagirrek azaldu diguna, terreno gehiago eta gutxiago ordaindu, ez dakit, zein da horretarako sekretua? Bueno, sekretua da Donostiak gaudela, ez? Eta Donostiak beak esan du bezala, daraman bide hortan, Donostia askoz garestiago saltzen dela. Getafe da, ez? Esan nahi, hor gero, beak esango zu, nik ez dakit nola negoziatzen dien gauza horiek. Esan du ez, negoziazio horiekin, ez datuzela bat, baina, kontua da, ez? Esatea, hau gure ganatu dugu, eta gero, klaro, asarretzen dia Getafekoak esaten du nien, gure merkeago lortu dugu, asarretzeko moduko irutzen zaite, da, ni asarretuko nintzateke. Bai, nik ere ez dakit nela negoziatzean gauza baina hori, Donosti dala, hau, azken... Bai, pixkatera eusnarketarako ere eman dezakena da, Donosti dau eta propioki ibili gera hitz egiten etxe bizitzaz, negozioaz, hotelen ereduaz, baina burura torri zaidana da, noski, eredu hori bultzatuta, bestelako gizarte bat erakarriko duela Donostiara. Eneko Goi elkarrizketatu honen, bere garaian esan zigun, bera pozarren zegoela, beti Donostiak pertsonak jasotzen zituelako. Baina noski, ezberdinak dira, garai batean Donostiara etorri zirenak bizitzera, edota gaur egun etortzen direnak, ondare handiago izaten dute, etxe garestiak erosteko gaitasuna, alokairu garestiak ordaintzeko gaitasuna, eta kontsultatzen genion, Juan Carlosi, ea horrek ere azkenean eragina izango duela botoa emateko garaian, botoa ematen duen herritar soila edo, akaso, astigarra gara joango delako. Bai, juten nahi dia, ez? Aspaldi. Ze Donosti, elite batentzako eskuragarri dauden, etxe bizitzak eta bizimodua bera ere, eta nik inguruan gaina nien naiz Donostikoa, baina Donostiko jendea ezagutzen edo Astigarra gara, edo Hernanira, edo beste herritara mugitzen ari dianak, ze pixu bat erostea Donostin, bazatoz famili batetik koltsoi ekonomiko bat uzten dizuten, edo ezinezkoa da.
Juan Carlosek aipatu du behin baina gehiagotan elkarrizketan zehar, ez? Azkenean Donostia bilakatzen ari da interes konkretu batzuei erantzuteko, edo interes konkretu batzuei, edo interesdun konkretu batzuei, eta bueno, interesa daukaten enpresa horien menpeko hiri bat bilakatzen ari da, dena den, bueno, ikusi diogu itxero pentsu, ez? Eta nik uste ez degula hori perspektiba hori galdu behar, eta bueno, berreskuratzeko, ez? Hiria herritarrentzat berreskuratzeko aukerak oraindik ere pentsatu nahi dugu badaudela. Nik gelitu naiz gogoakin metroari buruz galdetzeko. Bai, nik ere uste nuen. Metro hartuko duzu egiten danean, edo? Urrengo batean izan beharko du, 15 segundu besterik ez zaizkigula gelditzen, Amagoia Mujik eta Ainhoa Jauregui. Mila esker, goiz honetan gurean izateagatik. Zuei, ondo izan. Agur. Goizeko 10 dira. Sabadell bankuan akzioak dituzten bezeroen 97,2ak baztertu egin du BBVak erosteko eskaintza publikoa. Sabadellek astearte honetan horixe bera jakinarazi du. Eta halaber, baiezkoa eman duten horiek kapitalaren 1,1 baino ez dute ordezkatzen. Itxaso Leon, egunon? Egunon Pelle eta egunon entzuleok, Kataluniako bankuak balore merkatuaren Espainiako batzordera igorritako informazioaren arabera akziodun eta bankuko bezero diren hoiek, akziodun txikiak, kapitalaren 1,30,8aren jabe dira. Gauzak horrela, akziodun diren Sabadellen bezeroetatik 2,8 soilik onartu dute BBVak egindako eskaintza. Hau da, Sabadellen 4,83 akzioko BBVaren akzio bat eskuratzea. Datu hoiek mai gainean ikusi beharko da BBVak Sabadell erosteko egindako eskaintza publikoa zertan gelditzen den. Aurrera aterako ezpalitz ez da baztertzen BBVak beste saiakera bat egitea. Balore merkatuaren Espainiako batzordeak datorren ostiralean jakinaraziko du eskaintza onartu den ala ez. Eta ezagutu berri dugun beste informazio bat, Europarrek urtero botatzen dituzten telefono mugikorrek, ordenagailuek, etxetresna elektrikoek eta eguzki panelek 1.000.000 tona lehengai kritiko dituzte. Eta bateriak, turbinak, kableak edo txipak egiteko balia litezke futuran partzuergo Europarraren arabera. Europar Batasunaren finantzaketarekin egindako eta hondakin elektrikoen nazioarteko eguna dela eta argitaratutako ikerketaren egileek adierazi dutenez, Europar Batasunak eta bere ingurune ekonomikoko herrialdeek hala nola Erresuma Batuak edo Norvegiak hondakin elektrikoen meategi urbano bat dute eta gainera 2050erako ia bikoiztu egin daitezke. 2022an Europar Batasunak eta bere bazkideek 10,7 milioi tona hondakin elektroniko sortu zituzten, hau da 20 kilo pertsonako eta fluxu horretan 29 lehengai kritiko zeuden. Hondakin hoien 154 soilik tratatu zen Europako araudiaren arabera eta 400.000 tona material baliotsu berreskuratzea ahalbidetu zen. Gainerakoa 5 milioi tona inguru txatarrarekin nahastuta galdu zen, isurita, erraustuta edo esportatuta. Izan ere, sistema arautuen barruan ere urtero 100.000 tona materia kritiko galtzen dira, batez ere iman eta hauts fluoreszenteetan dauden lur arraroak. 2050era begira hondakin elektrikoen guztizko volumena 12,5 eta 19 milioi ton artekoa izan daiteke urtean, eta 1,2 eta 1,9 milioi ton arteko materia kritiko integratua azterlanak dioenez. Hortaz, egoerarik onenean ekonomia zirkularrean eta diseinu adimendunean oinarrituta Europak hondakinen sorrera egonkor mantendu eta urtean 1.000.000 tona material baino gehiago berreskuratu ahal izango lituzke bere autonomia estrategikoa indartuz. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Trafikoan arreta jarri behar dugu Bizkaia 637 errepideko 12. kilometroan, Leioan Artaza aldean izan ere ibilgailu askoren istripua izan da bertan eta autopilaketak sortu dira Erandioko norantzan errei bat itxi behar izan dutela eta besterik gabe goazen gaurko eguraldiaren iragarpena ere jasotzera Iker Ibarluzeak ekarriko digu. Ez egonkortasun puntu bat izanagatik ere eguraldi atseginarekin jarraituko dugu astearte honetan ere. Goizpartean behelainoa agertuko da herriberan, baina goizean zehar jasoko du,
Gainatzeko lekuetan, erdi mailako hodeiak ostarte zabalekin tartekatuko dira eta oso eguraldi atsegina izango da. Arratsalde partean hodei gehiago agertuko da, bereziki bero hodeiak izango dira, mendikontretan garatuko dira, eta gehien bat barnealdean eta lurraldearen ekialdean, eta bertan ez da baztertu behar zaparrada isolaturen botatzea, bereziki Pirineoetan, baina orokorrean leku gehienetan ateri utziko dio eta arratsaldea ere atsegina izango da. Goiz partean haizea aldakor eta ahul ibiliko da, eguerditik aurrera iparraldera egingo du eta zertxoet bizituko da, bereziki lurraldearen hegoaldean, temperatura minimoek antzeko baloretan jarraituko dute, 10 eta 15 gradu bitartean errendituz. Maksimoek Kantauriar isurialdean behera egingo dute eta lurraldearen hegoaldean pitin bat gora, Kantauriar isurialdean 20 eta 23 gradu bitartean errendituko dira, eta hego isurian 22 eta 26 gradu bitartean, temperatura freskoenak kostaldean neurtuko dira, altuenak aldiz, herriberan. Bauzi hauekin gaditzen gara, eskerrik asko Itxaso. Bai, bihar arte. Eta joan aurretik agurtuko ditugu bigarren kafeako kideak, egunon? Egunon. Bueno, astearte honetan nolako kontuak aipatuko dituzue? Bueno, Maite Tolosa abokatua izango dugu gurekin, anztura onkologikorako eskubideaz ariko gara, oso gai polita da eta oso gai potoloa, galdetzen digu, aurreratu digu Maite Tolosak esango digula. Imaginatzen alduzue minbizia gainditzea lortu eta urte batzuk geroago bankuarekin zerbait kontratatu nahi izan eta oztopoak topatzea. Bueno, hori askori gertatzen zaie eta horren inguruan hitz egingo dugu. Horrez gain Marko Stedine gure Argentinar euskaldunak gai potoloa dakar. Argentinako hauteskondeetaz ariko gara berarekin eta igandean organoen donazio eta transplanteen Europako eguna izanik Osakidetzara jodu June Romateti Bargurenek ea zer kontatzen diguten gaiaren inguruan. Eta atzo denborarik izan ezkeroenez, Peli, gaur izango dira gure entzuleentzat telesail eta pelikula gomendioak puri-purian tarteare osatuko du 11:00 aurrera, beraz, oso osorik gaurko bigarren kafea. Proposamen guzti horiekin gelditzen gara. Eskerrik asko Inigo eta Goiuri. Eskerrik asko. Eta gure partetik besterik ez, joateko tenore aldu zaigu. Ondo segi, aio! Naiz irratia.